Bale, hori behar dugu. Oso ondo, mil esker, Gerarte Feliz. Venga, eskerrik asko, agur. Bai, agur. Zenbatetan pentsatu duzu, zure etorkizuneko etxean? Nik askotan. Nere esku egongo balitz, nere etxeak 2 logela izango lituzke. Lan egiteko beste gela bat, egongela eta sukalde handi bat. Baina egoera latza da, etxe bizitzari dagokienez. Edo hori diote. Egia esan, naiz gaian aditua. Egun okertzen didaten gaietetik urrun mantentzeko joera izaten dut. Eta uste dut, naizela bakarra, ezta? Baina ezin dugu horrela jarraitu. Eta horregatik erabaki dut adituengana jotzea. Hausnarketarako tartea da hau. Pasa eta jarri eroso. Ongi etorri Lubakian podcastera. Bigarren kafearen eskutik, Lubakian podcasta. Naiz irratia. Kultura eta hizkuntza politika sailak hizkuntza politikarako sailburu ordetzak diruz lagundua. Sortu nintzen, bada agurtzen dut orain. Ezin bada ez dugu eginen, baina geuk esan da. Zurekin hitz egin nuen aldian, enituen bukatu esaldiak. Leio baten alboan nago orain, argia sartzen da. Aulki baten gainean, bezperako jantziak. Herri txiki baten sortu nintzen, badazpada agurtzen dut orain. Ezin bada ez dugu eginen. Bueno, agoazen begiratzera Errusia eta Ukrainaren artean egon daiteken horri, balitekelako aurrez aurre esertzea hori ikusiko da ala izaten den ala ez, baina behintzat negoziaketak aurrez aurre izateko aukera dagoela iradokitzen digu batak eta besteak esantakoa. Batetik maiatzaren 15erako dei egin baizuen Vladimir Putinek negoziaketa serioak abiatzeko prest dagoela esanaz. Двигаться в сторону восстановления конструктивных отношений с государствами Европы, в том числе. Ostegun honetan Istanbulen bake elkarrezketak abiatzeko hitzordua jarri zuen Errusiar agintariak aurrekaria zenbait Europar agintari Volodymyr Zelenskirekin izandako bilkurak ezarri zuen. Honen ondoren Keir Starmer, Britainia handiko lehen ministroak 30 eguneko baldintzari gabeko su etena eskatu zuen. The position we've now got to today is absolute unity across a whole range of countries around the world, including the United States, that there must be that 30-day unconditional ceasefire. That is the greatest unity on this point we have ever had, pulling different countries together. Clear, absolutely, there must be an unconditional ceasefire for 30 days. Clear that means it must be without conditions. Errusia lehenbizi elkarrezketak abiatu behar dilera erantzun zuen eta ondoren ezarri halko direla suetenak edo antzekoak. Zelenskik erantzun bikoitza emandu batetik astelehen honetatik bertatik sueten bat indarrean egon beharko litzatekeela elkarrezketetarako aurre baldintzak gisa jarriz, baina aldi berean ostegun honetan Istanbulen bera pertsonalki egongo dela berretsi du Putini erronka botea zea bera ere han egongo ote den esanaz. Eta Txina eta Estatu Batuen arteko akordio komertzialera garri du Washingtonek astelehen honetan espero da bi herrialden adierazpen bateratu elkarrabanatu bat kaleratzea. Trumpen administrazioa dakizuenez muga zergen politika abiatu zuenean Txinarekin izan zuen talka nagusia 145 arteko muga zergak ezarri zizkien Estatu Batuek Txinari. Asteburuan Genevan izan dira bi herrialdetako ordezkariak, akordioaz mintzo da Washington, elkarrezketa oso aberasgarriez Txina eta gaur bertan xetasunak ematea espero da. And I think that led to a great deal of the productivity we've seen. We will be giving details tomorrow. But I can tell you that the talks were productive.
Entzun duzuen moduan gaurkoan xetasunak emango dituela, Scott Bessent Estatu Batuetako ekonomia idazkariak akordio garrantzitsua dela esanaz, Trump gobernura ailegatu eta gutxira mundu osoari muga zerga orokorrak ezarri zizkio bere administrazioak, ondoren baldintza bana-mana negoziatuko zituela iragarri zuen Etxe Zuriak eta Britania Handiarekin lortu zuen pasaden astean lehen akordioa. Haren bidetik etorriteke orain Pekinekin adosturikoa. Eta 2024 urte hau ikaragarri ona izan zen iazkoan kriptotxanponentzat. Iazko urte hasieran $40.000 ordaintzen zen txanpon virtual bakoitzeko, eta urte amaieran igoera ikaragarri baten ondorioz kriptotxanponak $100.000 kotizaziora ere ailegatu dira. Igoera hori ordea ez zen ausaz gertatu. Donald Trumpek Ameriketako Estatu Batuetako hauteskundeak irabaztean dago zergatia. Berak bultzada handia eman baitzien kriptotxanponei. Halaber, Trumpen taldean Elon Musk zegoen garaian zen, espekulatzaile handia. Trumpek boterea bigarrenez hartu zuenetik urtarriletik kriptoak babesteko zenbait neurri sinatu ditu. Baina ziurrenik panorama aldatu den neurri bat duela urte eta erdi onartu zuten. Kriptotxanponekin espekulatzea ahalbidetzen zuen neurria, hain zuzen ere. Isidro Esnaolak, naizaldeko kidea, ekonomian espezializatua, azaldu du neurri horren ondorioz espekulatzeko mundu berri bat zabaldu zela. Aipatu dugun bezalaxe, Trumpek kriptotxanponen aldeko apostua areagotu du Etxe Zurira itzuli ondotik. Bi neurrik eragin izan dute bereziki gorakada edo bultzada horretan. Lehenik, urtarrilaren 23an sinatutako neurria. Boterea berreskuratu eta 3 egunetara sinatutakoa. Horretan, hizpide ditugun aktibo digitalak, finantza sistema tradizionalean txertatzeko modua iker zezaten agindu zuen. Isidro Esnaolaren ustez, kriptotxanponak sustatu nahi duen administrazio baten asmo argi-argia da hori. Trump administrazioaren bigarren aginduak Bitcoineko erreserba estrategiko bat sortzea agintzen zuen. Bitcoinari erreserbako aktibo kategoria emateko helburuarekin. Horiek dira Trumpek hartu dituen neurriak. Wall Streeteko guruak oso mesfidati izan dira kontu honekin betidanik. Egun, ordea, aktibo digitalen aldeko apustua ere egitera igaro dira. Ziurrenik, eta Esnaolak azaltzen duen moduan, bere posizio privilegiatua mantentzeko saiakera batean. Duela zenbait urte iritzi aldaketa erradikalak onartzen hasi ginen. Bada Wall Streeteko aberatsen posizio aldaketa horren adibide da. Izan ere, 2018an, Warren Buffett, Berkshire Hathawayeko akzioen bilera batean, pozoi gisa definitu zituen kriptotxanponak. Egun, aktibo digitalak dituen horietako bat da, eta Wall Streeten ez dira gutxi. Warren Buffetten ibilbidea askok egin dute jada. Hor beraz, kriptotxanponen inguruan espekulazioa dakarrenak egun batean goian eta bestean behan ikusten ditugu bere akzioak eta entzun duzuen moduan, 40.000 balio izatetik 100.000 ere pasatu baiziren azken urte guzti hauetan, eta beti ere, ikusita, Etxe Zurian dagoen ugazabak zer nolako balio ematen dion kriptotxanponari. Merezi izan duela. Ziurrenik atzokoan herri urratxera joan zirenak ere hori esango zutela, merezi izan zuela ara joatea, azkenean espero baino eguraldiz dezente hobea izan zelako, euri txikia momenturen batean egin, baina eguzki ateratzean gogor jotzen zuen eguzkiak atzokoan, senpereko lakuaren buelta horretan, eta beste urte batez beraz jendetsua izan da. Bertatik deialdi bikoitz egin du zehaskak, batetik diru babesa eskatu die euskaltzalei eta bestetik mobilizaziora deitu gutxieneko irakasle kopurua finkatzeko. Maiatzaren 23an izango da, Baionan, azken aldarri hori babesteko negoziazioak egiteko bidean, Erik Etxartek deialdia protestarako. Danbogada erraldoia eginen dugu, dagozkigun irakasle postuak eta mestretsu gutiago aldarrikatzeko. Jo dezagun deialarra beraz. Eskatzen ditugun gutieneko postu horien erdiesteko. Zehaskako ordezkariak adierazi dute, ez diela ziurtatu oraindik zenbat irakasleren kargu egingo den frantses ministeritza eta ondorioz ikastolen sarea beharrezkoa den gutxiengoa lortzeko mobilizatzera deitu ditu herritarrak. Senperetik egin du deia zehaskak, milaka euskaltzeleren babesarekin aipatu moduan. Eguraldi azkenean espero baino ebe aipatu dugu. Eguzkia nagusitu zen lakuaren bueltan, baina azken egunetako iragarpenen gora berek esperotako baino jende gutxiago joatea eragin zuen. Eta ekarpen ekonomikoa egiteko deia zabaldu dute hala. Zergaitik jarraikunetik, gogoratu daiki duguna, gure maitasunarekin, tamuga hortzen ganetik,
Eta gerralde egin dute larun bat honetan Egiari Zor Fundazioak, Euskal Herriko Giza Eskubideen Behatokiak eta Aiert Larrartek Iratxe Sorzabalen abokatuak. Ostegun honetan onartu zuen Espainiako Entzutegi Nazionalak torturatu izan zela eta balorazio egin eta urrengo urratsen berri eman zuten bertan. Xedasun guztia dakartza, Aritz Santamariak. Pilar Garaialdek Egiari Zorreko kideak epaia historikotzat jo du. Egiari Zor Fundazioarentzat atzoko epaia historikoa da, bere edukiagatik eta egontasunagatik. Frogatutzat emez, 2001an Guardia Zibilak Sortzabal eragindako torturak. Aipatu behar dugu, agerian uzten duela Sortzabalen aurkako tortura delitu bat egin izana. Giza eskubideen urraketa larria dena. Aiert Larralde Sorzabalen abokatua ere agerraldian izan da eta egoera judizialari lotutako zehaztasunak eman ditu berak. Adierazi du gaur-gaurkoz epai horrek ez dakarrela ondorio automatikorik, baino lanean jarraituko dutela. Sistema judizialaren zuloak agerian utzi direla aipatu du Garaialdek eta sistemaren ikuspegi matxista kritikatu du ere bai. Auzi honetan oinarrizko eskubide asko urratu direla argudiatuz. Emakume izate hutsagatik, logika matxista eta patriarkalekiko lotutako indarkeria sexuala jasan izana. Gure iritziz, alde batera utzi ezin den gaia. Garaialdek interpelazio zuzena luzatu die alderdiei eta gizarteari. Horrelako oinarrizko eskubideen urraketak naturalizatu ez daitezen. Herri honetako erakundei dei egin behar diegu. Euskal herritar baten giza duintasunari zuzenean eragiten dion gai honen aurrean, aho batezko erantzun irmoa espero baitugu. Horrelako gertakeriak ez naturalizatzeko deia. Euskal Herriko Giza Eskubideen Behatokiaren aldetik Iratxe Urizarrek hartu du hitza eta Guardia Zibila salatzeko bidean daudela aitortu du. Halaber, egia beti gailentzen dela esan du. Bide guztietatik eskutatu nahi izan duten errealitatearen gainean egia inposatzen da. Tortura estatu praktika sistematiko bat izan dela. Kondenak eusteko tresna ezinbestekoa. Tortura existitzen dela onartu ostean, torturatzaileak nortzuk izan diren, nortzuk elektrodoak aplikatu ziotenak, nortzuk sexualki erasotu eta hilko zutela mehatxu zutenak galde egin du Urizarrek. Beraz, behatokiaren bozeramaileak kontatu du, behatokian bertan aukera ezberdinak baloratzen dabiltzatela. Iratxe Sorzabalen atxiloketa, galdeketa eta torturan parte hartu zuten, Guardia Zibilen aurka salaketak nola eraginkor egin. Gertaerak 2001koak badira ere, Auzitegi Nazionalaren jardueraren oinarrian egon direnez, preskripzio epeekin apurtu beharko lukete. Espainiako ordeen judizialean ez bada, babesa nazioarteko erakundeetan bilatuko dutela aitortu du. Nazio Batuetako organoak inpunitatearen kontra daudela argitu du, eta horiekin bidea eginen dute. Baieztatu dute Sorzabalen atxikiloketa, galdeketa eta torturan parte hartu zuten Guardia Zibilen aurka salaketak nola eraginkor egin azertustean urrats hori emango dutela, bai ala bai. Onartezina da estatuak honen aurrean ez erreakzionatzea. Epai eta fiskalek ezin dute entzungor jarraitu torturaren eta tratu txarren praktikaren konstatazioaren aurrean. Onartezina da Sorzabalen aurkako torturak egiaztatuak izan direnean, epaitegi penal baten aldetik. Inpunidade edo zigorgabetasunaren beloa zabaltzea eta zigor arloko epaitegien aldetik ikerketa sakonik ez zabaltzea. Eta Euskal Herria zeharkatu du larun bat honetan, Euskal Herriko Emakume Mundu Martxako nazioarteko 6. ekintza. Goizean Bardeatik abiatu, Aramaio eta Garnika zeharkatu, Irun Hendaian sartu irten egin eta Donostian amaitu zuten mobilizazio nazionalarekin. Migrazio politikak indarkeria matxista, kapitalismoa eta gerra salatzeko eta lurraren defentsaren aldeko aldarrikapenak kalera ateratzeko eguna izan dela nabarmendu dute Donostiako mobilizazioko amaiera ekitaldian. Herri subiranoak eta bizitza duinak aldarrikatu dituztean eta hemen. Eta gerren eta kapitalismoaren aurka borrokan jarraituko dutela berretsi dute. Gogoratu dute halaber, duela 5 urte eskuin muturraren, kapitalismo autoritarioaren eta xenofobiaren aurka altxa zirela. Transnazionalak mugak eta migrazio politikak salatu zituztela orduan. Orain, egoera ez dela gehiago aldatu aitortu dute. Baina hala ere, borroka feministak erakutsi diela herriaren alde borrokatzen. Baita nahi duten sistema eta bizitza ereduaren alde lan egiten ere. Donostiako mobilizaziora heldu aurretik 5 geldialdi egin dituzte. Bardeetan abiatu dute martxa. Egun bizi dugun gerra testuinguruaren irakurketa bat eginez. Gerrak eta armadak imperialistak, kolonialistak, kapitalistak eta arrazistak direla salatu dute. Horregatik ikuspegi eta jarrera feminista antimilitarista izatea beharrezkotzat jo dute. Eta gaineratu dute antimilitarismoa ez dela soilik bakezaletasuna. Eraldaketa politiko eta sozial sakona eskatzen duen irakurketa baizik. Euskal Herria ere beste herrialde batzuk bizitzen ari diren gerra egoeraren erantzule dela kritikatu dute halaber.
Aramaion eta Gernikan izan dute horrengo geltokia, eta lurraren kontrako erasoak salatu dituzte. Indarkeria mota horrek bizitza sostengatzeko ezinbestekoak diren eremuak txikitzen dituela kritikatu dute. Izan ere, multinazionalek bultzatutako makroproiektu espekulatiboak ezartzen dituztela salatu dute, natura jabetza bihurtuz eta privatizatuz. Hurrengo parada, Hendaia eta Irun arteko zubian, migrazio politikak salatu dituzte. Migratutako pertsonak, batez ere emakumeak, gizartetik kanporatuak eta baztertuak izaten jarraitzen dutela adieraziz. Naiz eta gehienak funtsesko lanak egin. Dakizunez bestalde Euskal Autonomia Erkidegoan gaur hasi eta ostirala bitarte izatez 5 eguneko greba eta mobilizazio saila zuten deituta sindikatue, baina hori amaitu zen. Pasaden ostiralean, gau iluntze partean, akordioa sinatu zutelako sindikatuen gehiengoak Lakuako gobernuarekin. Sindikatuen balorazioa jasoko dugu segidan, kronika honetan, Aritz Santamaria. 15 urte ondoren eta 9 greba egun eta 11 mobilizazio ondoren, Euskal Autonomia Erkidegoko hezkuntza publikoan akordioa lortu dute sindikatuen gehiengoak eta Lakuako hezkuntza sailak. Hitzarmen berria izango dute, beraz, hezkuntzako langileek eta soldatan 7% igoera izango dute. Lan baldintzetan beste hobekuntzak ere iragarri dituzte eta baliabide gehiago izango dituzte eskuragarri. Gauzak horrela, hilabete luzeak iraundituen grebari amaiera emango zaio eta hurrengo asteko greba egunak bertan bera utzi dituzte. Esan bezala, ELA izan da akordioa sinatu ez duen sindikatu bakarra. Sinatzaileen artean, LAB, Steilas, Interinok, UGT eta Komisiones Obreras daude. Begoña Pedrosak, Lakuako hezkuntza sailburuak, historikotzat jo du akordioa. Hemos logrado un acuerdo histórico para la escuela pública vasca. Y lo importante es eso, que es para responder a los retos que tenemos en el futuro. Yo diría que lo más importante de este acuerdo es que hemos llevado al centro del debate la importancia de mejorar los resultados del alumnado. Naiz irratiak sindikatuen balorazioa jaso du larunbat goiz honetan. Aritz Bilarrek, Labeko hezkuntza arduradunak azaldu du akordioak hezkuntza langileen lan baldintzak hobetuko dituela. Akordio on bat lortu da, hezkuntza publikoa indartuko duena, eta akordio honekin hezkuntza publikoan dauden langile guztien lan baldintzak hobetzea eta zerbitzua hobetzea lortu du Labek. Hezkuntza karitatea hobetzeko eta herri gisa ditugun erronkei erantzuteko baliagarria izango dela nabarmendu du. Bere hitzetan 100 baliabide lortu dituzte Labentzat estrategikoak ziren alor batzuetan. Indarre berezia egin genuen, guretzat ezinbestekotzat izan ere, 100 baliabide lortu dira aniztasunari erantzuteko, hezkidetzarako eta euskara indartzeko ere. LAB sindikatuko hezkuntza arduradunak zenbait hobekuntza azpimarratu ditu. Akordioa ona dela esanez. Lortu da enplegua sortzea, bitartekotasun tasa 5% jaistea, lan zamak arintzea, gazte berritze plan on bat lortu da, ordezkoen udako kobraketa berreskuratu dugu, eta soldata hemen erabakita 7% igoera bat lortu dugu. Beraz, borrokaren bitartez akordio on bat lortu dugu. Ostiralean sinatutako akordioan baliabidei dagokionez aurrera pauso garrantzitsuak lortu dituztela adierazi du Bilarrek, euskara indartzeko eta aniztasuna erantzuteko batik bat. Bestalde zehaztasun batzuen hobekuntza ere lortu dela azaldu du Labeko arduradunak. Hizpide dugun hezkuntzan Steilas da sindikatu nagusia. Haizea Arbiderekin, Steilaseko bozera mailarekin hitz egin du Naiz irratiak. Guk irmoki defendatu izan ditugu irakasleen lan baldintzak eta hezkuntza publikoa erdigunean jartzea exigitu dugu, horrek hezkuntza sistemaren kalitatearen hobetzea dakarrelako. Ostirala egun luzea izan bazen ere akordioa defendatu du Arbidek. Arduraz eta erantzunkizunez jokatu dutela aipatu du, lorgarriak ziren baliabideak eskatuz. Baina besteak beste, baliabide gehigarriak jarriko dira ikastetxetan, lan zamak arintzeko neurriak oso konkrezio barik eta zehaztapen barik zeudela salatu izan dugu askotan eta atzokoan neurri zehatzak ezarri ziren. Plantillak aste berritzeko plana nahiko garatuta eta aurreratuta zegoen arren hobekuntza nabari gehiago txertatu ziren.
Soldatetan hurrengo ikasturtetan zehar aplikatuko den 7% igoera, baldintza gabekoa eta langile guztiontzako. Azken urteotan hezkuntza sailak emandako atzera pausuak gainditu direla azaldu du Arbidek. Steilasen asmoa gehiengo sindikalarekin akordioa sinatzea bazen ere, elak sinatu ez izana deitoratu du. Elak, hain zuzen ere, ordea, beste sindikatuei gobernuaren presioei men egin izana leporatu die. Ohar baten bidez, elak adierazi du ez dagoela ratio hobekuntzarik ezta behin-behineko enplegua egonkortzeko eta langileen lan osasuna bermatzeko neurririk ere. Miren Zubizarreta elako kidea Naiz Irratian izan da, sindikatuaren ezezkoa azalduz. Elak sinatutako akordioaren edukiei dagokionez egiten duen balorazioa da, irakasleen borrokak beste akordio bat merezi zuela. Izan ere, bidean utzi direlako irakaslegoarentzat eta eskola publikoarentzat beharrezkoak diren eta grebetan aldarrikatu diren eduki eta funtsezko neurriak, ezta? Hainbat gabezi larri ikusi izkioelak akordioari. Horrela azaldu ditu Miren Zubizarretak. Gabezia larriak diren neurrien artean daudela ratioak, esate baterako. Ratio jeitsiera ezinbestekoa da hezkuntzaren kalitatea ikaslei ematen zaien arreta eta abar hobetu ahal izateko eta baita ere irakasleen lana modu egoki batean egin ahal izateko, eta nolabait lan zama hori modu egokian egoteko banatua, ez? Ratioak beraz gabezi larriena ez baitago ratio murrizketa esanguratsurik. Halaber, muturreko ratioen politika salatu du. Ikasgelak toperaino betetzea leporatu dio Eusko Jaurlaritzari. Ratioena ordea ez da gabezi bakarra Zubizarretaren ustetan. Enpleguan ere jarraituko dugu behin-behinekotasun maila ikaragarri bat izaten, klaustroak egonkorrak ez dira izango hemendik aurrera ere, eta horrek hezkuntza talde egonkorrak ez izateak eragin zuzena du bai lan baldintzetan eta baita lana ikasle jasotzen duten arretaren gainean ere, ez. Sinadurak alderdi politikoen erreakzioak ere eragin ditu. EH Bilduren ustez albiste ona da hezkuntza sailak sindikatuen gehiengoarekin akordioa lortu izana eta halaber EAJ akordioa ospatu du. Akordio bat non erdigunean jarri da hezkuntza sistema publikoaren indartzea eta hobekuntza. Akordio honen ondorioz eta akordio honi esker lortu egingo da ratioak gutxitzea, lankarga murriztea, burokrazia jaistea eta interinoen lan baldintzak hobetzea. Zazpiak 31 minutu ditu, etxe honetako editorialari heltzeko momentua une honetan. Euskarak ezin du zerura begira egon, hala du izenburu gaurko editoriala garan sartu eta irakurriko duzuen horrek. Jon Telleria. Atzo milak Euskal Herritar elkartu ziren senperen herri urratsen, elgarrekin lelopean, zehaskak jasaten duen mespretxoa salatu eta gutxineko postuak esegitu zituzten. Horrez gain festarako tarte ere izan zen, kontzertuak, puzgarriak, bertsoak, antolatzaileek astea zeruari begira eman badute ere, edizio honetan eguraldiarekin zoriona izan dute eta aurreikusitako ekintza guztiak gauzatu dira. Herri urratxeko koordinatzaile Koldo Rodriguezek berriki Naiz Irratian adierazi zuen bezala, baina horixe bera da arazoa, euskara oro har eta zehaska zehazki zeruaren edo zoriaren menpe dagoela. Estatu frantsesaren uniformetasun hertsia dela medio, euskarazko irakaskuntzak ez dauka beharrezkoa den estatus politiko eta juridikorik, gogoratu molak legea. Ez eta baliabiderik ere, eta ikastolen komunitate zabalari eta alako ekimenei esker sustengatzen da. Horrek ez du esan nahi osasun txarrean denik, bultzada horri esker, zehaskak gero eta ikasle gehiago ditu, 4.200 ikasleko langa gainditu du, eta lanbide heziketara zabaltzeko gogo eta prozesu betean dago. Alabaina, gaur egungo errealitate soziolinguistikoa eta joera demografikoak kontuan izan da ez da aski. Datuak behatu besterik ez dago. UNESCOren arabera, hizkuntza batek bizirik mantentzeko gutxienez biztanleen 30% menperatu behar dute.
Lapurdi, Nafarroa Behera eta Zuberoan baina 120 baino ez dira hala egiteko gai. Hori kontuan izanik Euskararen erakunde publikoak iaz prospektiba ariketa egin eta erronka zehatza pausatu zuen. 2050ean gutxien gorretara heltzeko 44.000 euskal hiztun berri lortu behar dira. Bide horretan biztan da, zerua edo zoria baino oinarri sendoagoa beharko da. Euskarari dagokion estatusa eman eta gazte zein helduek berori ikasteko politikak biderkatu beharko dira. Berme juridikoak eskaini, euskarazko irakaskuntzaren eskaintza orokortu, beharrezko irakasle baliabide eta azpiegiturak ziurtatu. Bide hori elgarrekin egingo bada, herritarrak ez ezik, instituzioak ere engaiatu beharko dira. Datorren maiatzaren 23an Baionan hori aldarrikatzeko hitzordu garrantzitsua izango da. Bueno, eta gatozen gaurkoan kioskora jetxiz gero eta egunkariak erosita zer aurkituko duzuen kontatzera, garatik hasita, Mercedes-Benz Gasteizko enpresa batzordeko presidenteare egindako elkarrezketa Dakar azalean garak nagusi. Igor Guevararen esanetan Euskal Herriko industriaren diseinua gobernatzen dutenaren araberakoa da. Garaizaila bizi dituztela dio Jon Salgadok, Gasteizko Mercedes-Benzen, furgoneta berriaren ekoizpena ez dagoelako garbi, elektrikoaz gain badirudi motordun bat ere izango dela, baina gehiago ez. Zuzendaritzarekin dituzten hartu emanez ari da Guevara eta erakundeen implikazio eskatu du eurena delako industria eskumena. Argazkian berriz, Atletik eta Alavesen arteko derbiko momentu bat gara, bere atean gola sartuta Atletikentzat garaipena. Eta Herriboratzen kronika Iraitz Mateoren eskutik irakurriko duzuela. Deian berriz titular nagusi Emanuel Pradalesen gobernua goraipatzeko da, sektore publikoan lan gatazka gainditu dituela Pradalesen gobernua dio, ertzaintzan edota hezkuntzan izandako akordioez mintzo da. Argazkian berriz, Oian Sanzet Alavesek bere atean sartutako gola ospatzen ikus daiteke, Championseko zaporeko 3 puntu dio titularrak. Notizias de Gipuzkoan berriz jendetza minbiziaren aurka da argazkiari titulu ematen diona. Bertan, jendea minbiziaren kontrako lasterketa hasi aurretik Donostiako udaletxeko terrazan beroketak egiten ageri dira. Eta titularrak hala dio duela 50 urte baino, jende laurdena, duela 50 urte baino, jaiotzak asko jaitsi direla. Eustatek dio 1976an pentsan, 170 haur gutxiago jaio zirela 2024ean. Diario de Navarra berriz. Bateriak ekoizteko proiektuak ikaragarria zidirela Nafarroan, baina inork ez duela baimenik sarera lotu nahi duten 2785 megabatioetatik 89 jaso dutela argi berdea. Diario de Navarrako argazkia Betis eta Osasunen arteko partidua ante Butimirrek 19. gola eta berdinketakoa sartu zuela ambizioari saria titularrak. El Correo berriz, Zelenski bake negoziaketak onartu dituela, baina Turkian aurrez aurre negoziatzeko desafioa bota diola Putini. Ukrainako liderrak zuetena eskatzen jarraitzen du Trumpen presioaren gainetik dio El Correo. Argazkian Oian Sanzet eta Ruiz de Galarreta gari dira gola aspatzen, Alavesi irabazita. Arabako edizioan berriz, sufritzera kondenatuta, Alavesi erreferentzia eginez. Eta azkeni Diario Baskon argazki nagusian Listor Asiarraren eizan titulua. Matin Jauregi ageri da Bedaioko erlezaina. Listor Asiarra harrapatzeko trampa bat du eskuartean eta dio Gipuzkoan 25.000 listor harrapatu direla azken urtean.
Informazioaren aria, naiz irratia. Santur txinda torren artista bat naiz ni. Santur txinda torren artista bat naiz ni. Ondo jotzen dut, baita nik ere. Ni golpe ni jotzen dut. Bueno, goizeko 7:41 animoso hasi du gaurkoan astelena, Pelli Lekuon, Aritz Santa Maria eta Iraia Kamra, egunon hiruoi. Egunon bai. Ongi asteburua edo ze? Bai, ongi, astelena gorra, baina Bai. asteburua ondo. Nire kasuan, bai, danan egon naiz beraz deskantzatzeko denbora askorik ez, baina bueno, astelenago gogotsu ere. Ni probastu nuen parranda pixkat egiteko, Irunen sagarraguna izan zen eta txotxe egin genuen. Bale, eta kaskara pixkat edo ze? Ez, ongi, egia esan lo desante egin nuen atzo, beraz, sekretua hori da, lo egitea. Bai. Bueno, a ber, kontatu gaurkoan ze gai dituzu esku artean, Aritz, kontatu diazu. Bale, hasiko naiz ni eta oraintxe bertan konturatu naiz zu zeudela gidari eta bidali diot gaia Zaloari. Nik berdina. Bai, eta Zaloa egongo da, lotan edo bai. Vale, nire katxa. Bueno, nik Nafarroko herrialdeko Beire herriaren gai bat dakart, izan ere duela 100 urte zortziehun biztanle zituen eta gerra zibila ondotik 400 baino gutxiago, eta egun apenas 300 dira. Herriko etxe gehienak gutxik daude edo udan betetzen dira Iruña herritik jaisten direnekin. Bada herri eskola ixtear dago. Izan ere 7 ikasle ditu besterik ez, eta horietako 3 lehen hezkuntzako zikloa bukatuko dute aurten eta Tafaiako edo Herriberriko institutetara eginen dute bidaia. Beraz, Beireko herri eskolan 4 ikasleak edituko dira, eta hortxe dago arazoa hain zuzen. Herri eskola baten iraupena edo biziraupena bermatua dago, baldin eta gutxienez 5 ikasle dauden. Orduan gauzak horrela, Beireko udala lanean jarri zen familiaren bat herrira eta horren bestez herri eskolara erakartzeko. Sare sozialetan jarri zuten iragarkia eta erraztasun handiak emango zituztela iragarri zuten. Etxe bizitzarako laguntza ekonomikoak besteak beste. Bizpahiru familiek interesa agertu zuten, baina beste oztopo batekin egin zuen topo udalak. Ez zuten familientzako etxe bizitzarik. Izan ere, aipatu dugun bezala, Beireko etxe bizitza gehienak bigarren etxe bizitzak dira edo egoera kaskarran daude. Beraz, eta bukatzera noa, hezkuntzako matrikulazio epea ikasle berririk gabe amaitu zen, baina azken momentuan Beiren jaio zen gizon bat, batek udalari utzi zion utzik zeuden 2 etxe bizitza. Honek, naiz eta matrikulazio epetik kanpo gertatu, 2 familien seme-alabak Beireko herri eskolan matrikulatzea ahalbidetu zuen eta hezkuntza departamentuak besterik esaten ez badu hurrengo urtean Beireko herri eskolak ikasle berriak izango ditu eta hortaz beste urte batzuetan bada ateak irekiak izango ditu. Bueno, begira, azkenean pertsona baten ez da, etxe bizitza batek zer ekartzen duen, pertsona gehiago eta eskola txikia mantentzea. Zenbat herri izango diren horrela Euskal Herrian, Hori da. Nafarroan zer esanik, ez, pentsa? Bada, Aritz Intzustak idatzi du kronikatxoa, baduzuen naiz.eusen irakurgai, eta Beirekoa ez ezik, bada Pitillasen eta Usueko herri eskolak ere, behintzate Nafarroako erdialdean, eta zuke oinatzea esan duzun bezala, bada Euskal Herrian beste herri askotan ere antzeko egoera biziko du beste herri batzuk, ea herri eskolen aldeko apostua ere egiten dugun. Hori da. Bueno, pentsa gaur irakurri dute artikulu batean, nola zen, 1976ekin konparatzen du, iazko urtea, eta garai hartan jaio ziren aurren kopuruaren 170 gutxiago jaio zela, lehengo urtean, pentsatu, zenbateko aldaketa dugun. Iraia, konta iguzu, gaurkoan zer dakarzu? Begira, niri ekarri dut gai bat, aurreko astean pixka bat eraldatu egin nintzen, gai baten inguruan, eta da Aita Santuaren gaia. Bueno, uste dut, dakizuen bezala, ostegunean hautatu zen Aita Santu berria, Leon 14garrena,
Nik inoiz ez dut euki Aita Santuari buruzko interes handirik. Baina egia da, sare sozial guztietan ikusi nuela konklabearen inguruko informazioa, apustuak, zein aterako zen, eta egin nintzen engantzatu. Niretzat izan da aurreko astea reality bat, aitortu beharra daukat Fumata Zuria ikusi nuela zuzenean, banekien zai zeudela eta dena zuzenean ikusi nuen, bai itxaronaldia, bai Fumata Zuria, bai Aita Santua balkoiera atera zenean, dena ikusi nuen zuzenean, negoelako super engantzatuta, eta amak esan zidan, baina zer ari zaratan sentitzen dut, baina interes handiegia daukatu honengan. Zaki gertatu zaizuen ez, baina egia zela... Zure ondako bate gustatzen zela. Bai ez, ikuste dut. Oso ondo pasatu dut, egun hauetan egia esan, Elizari kasu egiten diodan aldi gutxenetako bat izan da, baina uste... Asko ibili gera horrela, izan da pixka Aita Santuen gran hermanoa. Bai, guztiz. Aitortu behar da. Da, ez? Konklabek historia honekin, ez? Bai, hori zen behar nuen. Prozesua behintzat interesgarria dela. Ematen du artikulu asko idazteko, ez? Paperean. Bai, egunkariak betetzeko igandetan seguraski. Bai. Gainera izan da uste dut, kontzienteki harrapatu nauen lehen konklabe izan dela, eta orduan nik uste horregatik ere hainbeste bizi dudala. Izan diteke, bai. Ni horitzen naiz Franciscorena, eta horitzen naiz, urrengo gunean eskolara jun, eta mundu guztia den, abemus papan, eta beste zerrez geneukan aban. Interbenitu egingo dut egunon. Bai, a ber, zuk esango. Karo zaharragoa naizela, ni ratzien gerrenarekin goatzen naizela. Bai, ez da gizuko oinaz gogoratzen duzu, baina ratzien gerra utatu zenean, mundua bazetorren zulo beltzo atera, Bai. Atezin artikulo esente, bere inguruan eta zeiza erazu. Gero estire atea dira, ugari. Bai. Gustatu zuri, Aita Santuen historiako, a ber. Bai, nik segitzen dut, eta erretetxekoak ere, bai. Erretetxetakoak ere asko gustatzen zaizkitu. Bai, zergatik ez galdetu. Nik konklabe ikusi nuen badezpada aurretik. Eta? Ikusteko prozedimentu nola zen. Bai. Eta, pixka bat konklabe pelikulako gertatu dela dirudi, horrengo, ez egit pelikula ikusi duzuen, baina... Nik ikusteko daukat, amak esan zidan, asko gustatu zaizu prozesu hau, ikusi pelikula bintzat. Bai. Eta gero, batzuk zen bat gastu egin dituzten, eta batzuk ez egin nola lortu duten, telebista batzuk, errealitate areagotuan, kapera 16an irudiak eta balkoiko irudiak eta ez dakizu eta batzuk egin dituzte xauketa batzuk oso serioak. Nahiko genituzke haien baliabideak beste zerbaitetara bideratzeko, ez hori egiteko noski. Ze errealitatea eragotuan mapin hori guztia egitea eta plato hori montatzea bakarrik, jakinako nuke zenbat irudan. Zenbat diru bideratzen den, elikau ez, zera, orain errentaren aitorpenerako markatu zure, Elizaren, Elizarako ez denean ere kontuz nola joaten den, zera azkenean bueltan, ez, non mokatzen den. Nik egun guzti hauetan buruan nahiko etxo eduki izan dudana izan da The Young Popeko edo The New Popeko telesai hauetako musika. Grazian dira intzidan telesai horrek, eta oso bitxia da horren nola hasten ziren, gaur egungo musika garaiki dagoak dantzatzen, monjak dantzan, holako gauzak, eta imaginatzen du, zergaitik ez. Sotana kanpora eta gauzaiak, ez? Hori ja... Hori da Jude Lawek protagonizatu. Hori da, bai. Eguna minena eta zedazte honetan galdera. Horregatik, ez daukat ikusita. Merezi du, ez daukat ikusita. Jude Law gustatzen zait aktore bezala. Bai. Gainera, esadun zu, Bada aldea, horre ikusita Aita Santua, klasikoki adineko pertsonak izaten dira, eta batetik bestera Aita Santu gazte bat, gaztetasun puntu horrek daraman guztiarekin. Galdera garrantzitsu bat, zenbat irauten du? Kapitulu bakoitza esan duke ordu bete, eta ja ez naiz horreitzen. Demoraldi bat edo gehiago? Pare bat. Lehenengo da The Young Pope, eta gero da The New Pope. Hortaz tokatuko da 2028. Urrengo konklaberako kaso. Ja, argi da. Ez dakit, zuen etxeetan gurasuek komentatu duten. Nire amak lehen da biziko goz esan zuela. Laster garbituko dute hau. Garbituz dela. Karo gauza,
Juan Pablo lehendabizikoa, ez, akatu. Juan Pablo lehendabizikoa inoz ez dela esaten, baina beti esan izan da, hile egin zutela. Ze irauntzuen urte eta baina gutxiago. Karo, berritzaile egia omen zen. Eta hemen ere, ikusita zenbat gauza, zenbat hau txarratu dituen, batez ere, da orain ateratzen ari gira gauza pila bat, atzo esaterako, ez tekize apaiz edo kardena, ez tekize obispo berak kendu omen zuen, eta ez tekize, baina ez da orain arte argitu, bere izan zela, eta zen abusuen inguruko zerbait, horren inguruan zenbat presio ondiren estatu batuetako Eliza kontserbadoretik, bat, bestea, teoria konspiranoiko hauek guztiak agertzen hasten dira, eta santu moderno xamarra aukeratzen duten bakoitzean, esan nahi dut. Trapuzikinak bilatzen nahiko da norbait. Trapuzikinak baino gehiago ez, justu berez, bere meseetan hitz egiten dute. Baina, Elizaren barruan. Juan Pablo lehendabizikoaren eriotza azkar horren hastean, edade bat dutenek, segitu esate dituzte horrelako gauzak, ez? Nire txamintzat lehendabiziko gauz esan zuena, 79 urte, estatu batera, modernoa, laste garrituko dute hau. Ikusi beharko da. Nik egia esan, ezakit egia izango, baina sare sozialetan ikusi dut bideo bat, estatu batuetako familia batena jarraitzen konklabea, eta jakin zutenean, aita santua Luis Amalaugarrena zela, estatu batuetako gizon hau, zoratzen jarri omen ziren dirudielako, bideoan agertzen den familiako amaren lehenengo mutilaguna 19 urte zitunean, izan omen zelako aita santua. Behitu. Ostras. Bai. Gustan? Bokazio gero etorri zitzen. Horrelako gauzak agertzen azten. Bai. Hau izaten da. Ez arraz genekin pertsona batetaz, baten jakingo dugu. Zein den bere podologo ere. Bai, berez, bai. Mezuren bat edo Perune esan zuen, itzultzen naizenerako prestatu jateko hau edo alako zerbait, eta ez da bueltatu, baina ez gehiago, bizia guzti zer aldatu. Bai. Ze beste gauzetako bat itxen esan zuena, ara pandangero atera zaigu, amak. Claro, lehendabiziko egunan ja bisita egin zituelako inori abisatu gabe. Egin zuen, uste dut, Santa Maria la Mayorera, eta bestea nora egin zuen. Napoleseko herri txiki batera izan daiteko. Olako zerbait, bai. Bi bisita egin ditu lehendabiziko egunean, hortaz. Ja, pandangeroa, ez? Juan Pablo Bigarren aregaretik ere asko esatetzen hori. Oso bizizalea zela. Mundua zenbat buelta eman zituen mundutik. Bidea pila bat egiten zituen. Nork ordaintzen ditu horiek? Aita santuak. Bula papal batekin, ez? Venga, sinatu. Hoi da. Bueno, kantuaren tenor, ez dakit aita santuan inguruaneko kantu bat ekarriko dut digun. Joño, azkar etorri da kantuarena. Ez dakit, jarra pentsatzen, no? Arrabatu nauzu, baina, bai, jarriko dugu kantua. Rocking a necktie, black eyeliner, white tank top, and I'm chasing my dreams.
Venga, zanek ezagutu du. Nik ez? Niri etorri zait gogora Zoui eunta bat telesaia. Oida. Horrekin goratu nahi. Hemengoek espero nuen ez. Zuk, oinatz, pista bat eman du, duela 20 urte bezala gaude esaten du. Ja pista handi bada hori. Avril Lavigne hori da, bera da. Avril Lavigne eta Simple Plan. Pentsa, ez guia zarragoa gara. Eta kantuaren izena gaztea eta lerdo edo gaztea eta tota John Van Damme deitzen da eta Kanadako bi artista hauek elkartu egin dira. Bere garaian oso famatu izan zen, Bai bat zein bestea, Simple Planek, niko goratzen du Simple Planek, beti esaten dut, ateratzen du mako izan Simple Plan. Nola Barakaldo kolapsatu zuen 2007an edo. Mamertzuten Rockstarren kontzertu bat asteazken arratsalde batez, eta pila batek eskola kale egin, ez dakiz izan zen fenomeno bat, Barakaldoko Rockstarren emantzuten, hau da ez dela, ez dakiz gaur egun Simple Plan etorriko balitz, gutxienez 1000 beteko lukela iruditzen zait. Zer duela aturte etorri ziren Sum 41 eta, Simple Planek etorri ziren, egia. Biak elkarrekin bitalde kanadiarrak. Eta Avril Lavigneak, Avril Lavigne esatuko duzu ez da. Bai. Zuk? Gaita. Zer bai. Skater Boy. Oiko kantori la. Skater Boy da Complicated, batez ere. Eta gero, Avril Lavigne baita ere, Sum 41eko abeslariaren bikote izan zen, Nickelbackeko Chad Kroegerrekin ere ibili zen, esan edut. Celebrity alternatibo esango dugu nola baitere, Britney Spears dauek zeuden orduan ez, nola baitere, ziren celebrity musikari topenak, Avril Lavigne zen alternatiboa nola baitere. Eta, egitezu pop horretatik abiatuta orduan oso gazte, Avril Lavigne esten araterako zen 17-18 urterekin. Eta orain, ez berrogeita bat urte ditu gaur egon. Kintu aia. Gu baino zartxeagoa, horregatik da, parea joan da bizka bat, Eta desagertuta egon da deno, berriz ere agertu ziren, ze horregontzen estatu batuetan When We Were Young deituriko lako jaialdi bat. Eta hauek, punk pop, hau egiten zuten guztiak elkartzen zituzten hor. Nik uste dut Europara ekarri zamalutelako zerbait, ez da izarrera zaman kostatuko litzateken, hori guztiak ekartzeatik. Baina, eta bitxia, kantu egin dute elkarrekin, Kanadako bi proposamen hauek, eta horregatik ekarri dut pixka bat nostalgiko. Nostalgiko jarriaz, bai. Ez dut hemen, igual bat emate baina, pelik ere espadu ezagutu, Avril Lavigne. Estilo horretako musikak ez didalako, gertzen dirik egin. Baina ahotsa badelako bizkat, ez? Ahotsa ezaguna, bai. Baina, hauek, Zouen da bat, eta beste garai batekoa dira, hauek Disney Channelekoa dira, guk hori ez genuen euki. Ez, MTV-en ikusten ditunek gauza hauek. Hoi hartzuna MTV ikusten zen. Claro. Ez, MTV grabatzen ziguten VHS-etan eta hori ikusten genuen. Hori ere ez. VHS iraia. Bai, guko laite genuen behintzat, olako grupuak eta MTV grabatzen zuen batek, ikusten, eskaizen azgoratzen ikusten genuen etxean. Ari pareko konexioarekin, 56K-ko konexioarekin, kolgatzen ez zuten bitartean. 50 mega okupatzen zituen bideoklip kaskar bat deskargatzen saiatu, modu piratan, eta gero kontrabandoa. Eta hori 2003-an, ez zegoen beste modurik. Ez hor dugu guan, MTV izan bat alde. Eta pena da MTV etxan ez izatea. Gero zegoen aukera bakarra zen Los 40, del 40 al 1 igandetan, eta hor bai. Baina begira gauzat zuen garaiark, eta zen mainstreama anitzagoa zela. Zer topatzen zenuen, Metallica, Avril Lavigne, Chayanne, El Canto Loco, eta Alex Ubago. Lista berdean. Hola zen? Haze popurria, bai. Hola zen? Bueno, sortzia etxugula gainean, ez da? Bai. Zuk ez dituzu entzun da. Pellik egin dugu, bai. Isilunea. Hala, bihar arte. Agur. Gero arte, agur. Informazioaren aria naiz irratian. Pegi Lekuona.
Egunon, goizeko 8 dira, ongi etorri naiz irratira entzule. Errusia eta Ukraina aurrez aurre esertzegotan egon daitezke gerraren amaiera negoziatzen hasteko. Putinek jarri du asteburuan eskaintza eta Kievek erronkari heldu dio. Двигаться в сторону восстановления конструктивных отношений с государством. Baina zaizburu, egunon. Egunon peleta entzule guztia bai, Zelenskik erantzun bikoitza eman du. Batetik astelen honetatik bertatik su-eten bat indarrean egon beharko litzatekela dio elkarrizketetarako aurre baldintzak gisa jarriz, baina aldi berean ostegun honetan Istanbulen bera pertsonalki egongo dela berretsi du Putini bertan egoteko erronka boteaz. Nazioartetik ere nabarmendu beharra dugu Israelek Siria eta Zisjordanian dauzkan 2 brigada leku aldatu dituela Gazaren aurkako ofentsiba hasteko 52.000 hildakoen langa gainditu ostean sionistak beste fase bat hastear daude. Geure eratorriaz esango dugu, gure eskuk egun osoko egitaraua burutu duela Argantzonen herri libre bat aldarrikatzeko. Irudiko behintzat, txoko honek ezin hobe irudikatzen du herritarren eskubideak eta nahiak demokratikoki betetzeko alegina, eta aldi berean zoritxarrez agintarien ukazioa. Gure eskuk Josu Etxaburu Trebiñuko borroka eredugarritzat goraipatu du entzun duzuen moduan, eta dei egin die herritarrei ekainaren 7an Bilbon egoteko. Aste osorako greba baterako prestatzen ari ziren Euskal Autonomia Erkidegoko irakasleak eta baita gurasoek ere gaurtik aurrera hasi bertzen astea iraun zuen greba, baina ostiral gauean bertan bera gelditu zen deialdia borrokaldi luze baten amaiera izan da. Ela izan da akordioa sinatu ez duen bakarra, sinatzaileen artean Lab, Estelas, Interinok, UGT eta Komisiones Obreras. Begoña Pedrosak, Lakuako hezkuntza sailburuak historikotzat jo du akordioa. Hemos logrado un acuerdo histórico para la escuela pública vasca. Y lo importante es eso. Eta hezkuntzan bertan Esteilas da sindikatu nagusia, Izear Biderekin, Esteilaseko bozeramalerekin hitz egin du naiz irratiak. Guk irmoki defendatu izan ditugu irakasleen lan baldintzak eta hezkuntza publikoa erdigunean jartzea exigitu dugu, horrek hezkuntza sistemaren kalitatearen hobetzea dakarrelako. Kirol kontuei dagokinez, Iñaki Artolare finalerdietan izango da nagusitasunez irabazi baitio igande honetan Peio Etxeberrieri eta Larrazabalen aurka bilatuko du finalerako txartela. Poza, partidu zail bazan, hile hogizikoa, Peio Etxeberrian kontra eta balio handikoa. Netzako finaleko helburuoi hor dauket, burun jarrita, gezurri ez esango, eta horrez gen final erdite iristea behare, balioko azanetzako, ez da, lau bakarrik. Eta futbol kontuetan ez da posible izan, Alabes ez da heldu den urtean F Ligan egongo, joanekoan berdinketa lortu ostean, itzulerakoan aurretik jarri arren, ies egin dio igoerak, eta txapeldunen ligako txartela lortzeko urrets berria eman du Atletikek, gizonezkoen Alabesen aurkako derbia irabazita, Arabarrek puntu bakarrera dituzte jaitsiera postuak. Alabesen kasuan jaitsiera postuei iskin egin nahian jarraitzen du maila ona erakutsiz, baina emaitzen faltan azken jardunaldietan. Mailari eusteko grina aldarrikatu du Ander Guevara Alabeseko jokalariak. Otra final, me estoy convencido de que el equipo va a llegar en un buen momento, pues obviamente el partido de hoy, la derrota de hoy nos hace daño. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepideokin ez bada nabarmentzeko jazorarik? Ohiko autopilaketak segurtasun sailetatik diotenez, Bilbo inguruan batez ere Leioan, Barakaldon eta Galdakon, beraz adi puntu horretan. Eguraldiaren ondik norako guztiak, Iker Ribarluzeak. Giro lasaiagoa izango dugu astelen honetan, naiz eta oraindikan ere ez egonkortasun puntu bat izango den. Goizean zerua ia erabat oskarbia agertuko da lurralde osoan, naiz eta litekena den bailara batzuetan behelaino pixka bat agertzea. Orokorran hala ere, giro lasaia eta eguzkitsua izango da goizeko lehen orduetan. Eguerdi alderako ordea pixkanaka berriz ere hodeiak ugaritzen hasiko dira eta arratsaldeko lehen orduetan zerua estali xamarrik geratuko da. Arratsaldean hodei hauek anemeka zaparradatxo batzuk utziko dituzte, gehien baten Nafarroan bustiko du, gainontzeko lekuetan euri egitea zaila izango da eta orokorra mitzaten Nafarroan bertan ere euri gutxi espero da. Azken orduetan mendebaldean, Bizkaian eta Araban euri pixka bat ere izango da, baina ez eraskorik ez du egingo. Haizeak egotik ahul joko du goizean, arratsaldean kostaldean brisa pixka bat ibiliko da. Temperatura minimoek behera ingo dute, 2 eta 9 gradu bitartean errendituko dira. Maximoak antzeko kokatuko dira, Kantauri Xurialdean 16 eta 19 gradu bitartean, eta Ego Xurian 14 eta 19 gradu bitartean. Temperatura freskoenak, Araba eta Nafarroa erdialdean eta Altu Xamarro lekuetan emango dira.
eta altuenak aldiz, kostaldean eta herriberan. Jarraizpurua teknikan, maiatzak 12 dugu, astelena. Gure kuadrilen ahobiziko txapie jantziko. Haulan bizi garalako. Jantzi txapie. Euskaraldia. Eusko Jaurlaritza. Alkainen, hainbeste gustatzen zaizkigu dutxako manparak non hilabete osoa eskaini baitiegu. Zatoz orain Alkainera dutxako manparen hilabetea ospatzera. Zuk aukeratu dutxako manpara eredua eta guk neurketak egin garraiatu eta zure etxean doan instalatzen dugu. Hilabete honetan bakarrik dutxako manparen hilabetea da. Astigarragako Alkainen eta Hondarribiko Alkainen soilik. Bai, Alkainen. Informazioaren aria. Zen bada, maitia, jakin merezi izan duela. Herri urrats jendetsua izan da beste urte batez Senpereko lakuan eta bertatik deialdi bikoitza burutu du Seaskak, batetik dirua saskatu die euskaltzalei eta bestetik mobilizatzera deitu ditu gutxieneko irakasle kopurua finkatzeko. Maiatzaren 23an Baionan izango da azken aldarri hori babesteko mobilizazioa. Danbogada erraldoia eginen dugu, dagozkigun irakasle postuak eta mespretsu gutiago aldarrikatzeko. Jo dezagun deiadarra beraz. Eskatzen ditugun gutieneko postu horien erdiesteko. Seaskako ordezkariak azaldu dute Parisek ez diela ziurtatu oraindik zenbait irakasleren kargu egingo den eta ondorioz ikastolen sarea beharrezkoa den gutxienekoa lortzeko mobilizatzera deitu ditu herritarrak. Senperetik egin du deia Seaskak milaka euskaltzaleren babesa izan duen herri urratsetik. Eguraldia azkenan espero baino hobea izan zen, eguzkia nagusitu baitzen lakuaren bueltan, baina azken egunetako iragarpenen gora berek esperotakoa baino jende gutxiagoa joatere eragintzuela azaldu dute antolatzaileek eta ekarpen ekonomiko egiteko deia zabaldu dute. Hain zuzen, dei horrekin bat eginez ere gurekin dugu Koldo Rodriguez, herri urratseko koordinatzailea, egunon? Bai, egunon. Nolako balantzea egiten duzu iragan berri den herri urratsez? Beitu, gozoa, eta gazitik ere apur bat. Egia esan, atzo milaka euskaltzale elkartu ziren Senpereko lakuan, eta egia esan oso pozik gaude, alde hortatik. Aurreko egunetako eguraldiak eta zeruari begiratuta, jende asko ere etxean geratu da. Baina egia da, orokorran oso ondo pasatu zela atzo herri urrat, egon zen jendeak biziki gozatu zuela, eta aipatzekoa da, ez dela inolako arazorik egon, inolako erasorik egon, ez da inolako inzidentzia txarrek egon, beraz oso pozik. Hor jardunaldia beste hitzordu berri baten berri emateko erabili da, maiatzako 23 Baionan, tamorra da erraldoia, zer aldarrikatu nahi da ekimen honekin? Aldarrikatu nahi dana da, alde batetik Seaskari errespetua, eta bestetik baliabideak izatea Seaskak. Gobernu frantsesak ez du erantzun oraindik postuen gaia, eta uste dugu aski dela, eta berri ere kalera aterako gara, badagokigun aldarrikatzera, eta Seaska errespetatu dezaten eskatzera. Pasaden astean eguraldia hitz egin genuen asko, eragindu honek aurreko isitakoa baino zertxo bai jende gutxiago joatea, baina nalare sustengu ematen jarraitzeko aukera bada, zer egin behar da? Bai, bada, eta atzo etorri zen jendea, eta lagundu nahi duen orok, badu aukera, adibidez, egualdetik aukerarik errazena bizuna litzateke, edo kontu korronteak, sare sozialen bidez eta herriurratz.eus webunean zabaldua daude nola egin daiteken hori, eta laguntza txikiena ere ongi etorria izango da. Guzti hauekin galditzen gara, Koldo Rodriguez, herriurratseko koordinatzaile, eskerrik asko. Zuei, mila esker. Informazioaren aria. Asteburu honetako beste jardunaldi bat izan da ere, gure eskuk argantzunen egin duena izan ere, Trebiñuko borroka eredugarria goraipatu eta dei egin diete herritarrei heldu den ekainaren 7an Bilbon egoteko.
Gure esku herri libre bat aldarrikatu zuen atzokoan Argantzunen, Trebiñon bertan izan zen Josu Etxaburu, gure eskuko koordinatzailea eta bozeramalea. Euskal Herriko txoko horrek ezin hobeto irudikatzen duela herritarren eskubideak eta nahia demokratikoki betetzeko ahalegina esan zuen. Zoritxarrez ordea, Gaztela Leongo Juntaren ukazio agerian geratzen dela esan zuen. Irudiko behintzat, txoko honek ezin hobe irudikatzen du herritarren eskubideak eta nahiak demokratikoki betetzeko alegina, eta aldi berean zoritxarrez agintarien ukazioa. Trebiñutarrek behin baino gehiagotan erreferendum bitartez eta bestela ere administratiboki Araban sartzeko borondatea agertu dute. Ikusten ari garena da, inoiz baino beharrezkoa dugula erabakitze eskubidea gauzatzea herritarren beharrei eta kezkei tajuzko soluzioak emateko. Aktibaziorako deia egin zuen Etxaburuk eta esan Euskal Herriaren estatusari buruzko eztabaida agenda politikoan dagoela. Beharra dugu baldintzak ere badaude esan zuen. Horregatik ekainaren 7an Bilbora joateko deia egin zuen. Herritarren bizitzak eta herriaren garapena lehenetsiko duen turismo ereduaren alde egin du EH Bilduk. Ez dela turismoari baiezkoa ala ezezkoa esatera, baizik eta eredua hausnartzea beharrezkoa dela uste du. Nerea Kortajarrenaren aburuz, turismoak ezin ditu bertako herritarrak ez ezagun bihurtu. Gaur egun barne produktu gordinaren 6,6 inguruko da turismoaren inpaktu Euskal Autonomia Erkidegoan. Zerbait positiboa dela, baina kontrara ez etortzeko neurriak hartu behar direla esan du Kortajarrenak. Krisi habitazional horretan ere zuzeneko eragina duela, ez? Prezioak igotzen ditu eta gure bizimoduak erabat baldintzatu egiten ditu, baina haratago sektore turistikoan ere eragin negatiboa izan daiteke, ez? Turismoaren etorrera edo turismo deskontrolatu horrek multinazionalak eta inbertsio funtsak erakarri egiten ditu, eta horiek ez dute izaten nolabait inolako interesi gure berezitasunetan, gureak propioak diren gauzetan, eta horrek suposatzen du arrisku bat baitare, hemengo lokalak diren. Itziar Murua parlamentariak ere beste ikuspegi bat landu behar dela esan du. Gure nahiak eta herri honen nahiak eta desioak defendatuko dituen turismo bat bideratzeko. Eta horretarako herritarrek jarri behar ditugu erdigunean eta kontuan hartu behar ditugu lurralde honek, planeta honek dituen mugak baita ere, espekulatzaile immobiliarioei ez diegu utzi behar nahi duten bestela mugitzen eta erakutsi behar dugu badagoela. EH Bilduren udalek turismo ereduaz egindako politikak aipatu dituzte, herri eta auzoak babestera bideratuak. Goizeko 8:12, gaurkoan ere lan arloaz badugu zer esana izan ere, aste osorako greba baterako prestatzen ari ziren Euskal Autonomia Erkidegoko irakasleak eta baita gurasoak ere, baina hori bai, ostiral gauean bertan bera gelditu zen greba deialdia, 5 eguneko iraupena aurreikusia zuena, borrokaldi luze baten amaiera izan da. Hitzarmen berria izango dute beraz, hezkuntza langile, soldaten 7ko egoera bestea beste, lan baldintzetan beste hobekuntzak ere iragarri dituzte eta baliabide gehiago izango dituzte eskuragarri. Gauzak honela, hilabete luzeak iraun dituen grebari amaiera emango zaio eta hurrengo asteko greba egunak bertan bera utzi dituzte. Ela izan da akordioa sinatu ez duen bakarra, sinatzaileen artean Lab, Estelas, Interinok, UGT eta Comisiones Obreras. Begoña Pedrosa sailburuak historikotzat jo du akordioa. Hemos logrado un acuerdo histórico para la escuela pública vasca. Y lo importante es eso, que es para responder a los retos que tenemos en el futuro. Yo diría que lo más importante de este acuerdo es que hemos llevado al centro del debate la importancia de mejorar los resultados del alumnado y para eso hemos acordado destinar más recursos a los centros educativos y al profesorado. Ariz Bilarre Labeko hezkuntza arduradunak azaldu du akordioak hezkuntza langileen lan baldintzak hobetuko dituela. Akordio on bat lortu da, hezkuntza publikoa indartuko duena, eta akordio honekin hezkuntza publikoan dauden langile guztien lan baldintzak hobetzea eta zerbitzua hobetzea lortu du Labek. Hezkuntzan Estelas da sindikatu nagusiena publikoan, Aizea Arbiderekin Estelaseko bozeramailearekin hitz egiteko aukera izan dugu. Guk irmoki defendatu izan ditugu irakasleen lan baldintzak eta hezkuntza publikoa erdigunean jartzea exigitu dugu, horrek hezkuntza sistemaren kalitatearen hobetzea dakarrelako.
Elak ordea beste sindikatuei gobernuaren presio men egin izana leporatu die, oharbidez hastapen batean sindikatuak esan du ez dagoela ratio hobekuntzarik ez da behin-behineko enplegua egonkortzeko eta langileen lan osasuna bermatzeko neurririk ere. Miren Zubizarreta, Elako ordezkaria sindikatuaren ezezkoa azalduaz. Elak sinatutako akordioaren edukiei dagokionez egiten duen balorazioa da, irakasleen borrokak beste akordio bat merezi zuela. Izan ere, bidean utzi direlako irakaslegoarentzat eta eskola publikoarentzat beharrezkoak diren eta grebetan aldarrikatu diren eduki eta funtsezko neurriak, ezta? Langatazkonek ere eduki du bere arlo politikoa hain zuzen, Ela sindikatua izan da, akordioa berretsi ez duen sindikatu bakarra, eta honi erantzunez, Aitor Esteban, Euskadi Burubatzarreko lehendakaria ordea, oso kritiko agertu da Elaren posizioarekin. Estamos viendo que es imposible que algunos entren a algún acuerdo. Y es evidente a quién me estoy refiriendo, a ELA STV. Es impresionante su incapacidad para llegar a un acuerdo. Eta arago ere joan da, esan du, Elako sortzailea zen Manu Robles Arangizek ez lukela gaur egungo Elarekin bat egingo. Desde luego estoy convencido que si Robles Aranguiz levantara la cabeza no reconocería hasta el STV como suya. Balankortuetan ere esango dugu Logroñoko enpresari bat atxilotu dutela Idiazabalen atzerriko langileak esplotatzeagatik. 38 urteko atxilotuarekin batera, 32 urteko emakume bat ere atxilotu du ertzaintzak. Ikerketa 2025ko urtarrilean abiarazi zuten pertsona bat gizarte zerbitzuetara joan ondotik 10 orduz astero 7 egunetan lan egin ondoren ez zuela diru nahikorik jateko kontatu zuen. Biktima salatu zuen Espainiako estatuan erregularizatzeko promesa faltsuekin eta etxeetan eta enpresetan zuntz optikoa instalatzeagatik hilean 4.000 eurorainoko soldatekin engainatu zuen. Bridgestoneko langileek ekoizpena geldituko dute berriro ere astelehen honetan. Hala da, bai, kasu honetan zuzendaritzak txostenaren baldintza leundu zituen aurreko astean beste 45 kaleratze gutxiago, 57 urtetik aurrerako behar ginek aurre erretiro hartzeko aukera eta urteko 45 urteko kalte ordaina eskaini ditu enpresak. Gure plantilla normaldeko 57 urteko media bategaz, 55 urtetik gora espado inorbez, gelditan direnak hemen beharren izango zan kasi emetik urte gitxire, sarratako antzean, ez? Orduen, hartu dugu, kanbio bat hauela, eta izindan dese azkenengoko egune, epea maitan zan, indugu luzetu beste 15 egun, aber zeu zer ikusten bada, edo alboguz murriztu, edo kendu danak, hori da gure dugun, azkenean gabizena eskatan. Aurrera pauso egon dela itartu arren, sindikatuek uste dute kaleratzen kopurua gehiago murriztu daitekeela lantegietako lan karga eta produkzioa handituta. Satxe erizainen sindikatuak ez egonkortasuna eta errotazioa bukatzeko eskatuko du gaur Osasun Sailaren egoitzaren aurrean. Langileen etengabeko txandakatzeak amaitzea eskatuko dute, erizainek ez ezi pazientek ere pairatzen badute haien esanetan asistentziaren kalitatearen murrizketa. Satxek deitoratu du gaur nazioarteko erizaintzaren eguna dela eta ez dutela ezer ospatzeko Euskal Osasun Zerbitzuan lanpostuko derigabeko aldi baterako 700 lanpostu inguru zenbatu dituela gogorarazi du Satxek eta onartezintzat jo du egoera. Informazioaren aria. Goizeko 8 eta 19 Israelek Siria eta Zisjordanian dauzkan 2 brigada leku aldatu ditu, Gazaren aurkako ofentsiba hasteko 52.000 hildakoen langa gainditu ostean, sionistak beste fase bat hastear daude. Bashar al-Assaden erregimena erori zenean, Sirian sartu ziren paraxutistak erreserbistek ordezkatuko dituzte, eta infanteriako nahal brigadak Zisjordania utziko du. Leku aldaketa hauek Netanyahuk iraganden astean iragarri zuen estrategia berria beren adibide dira. Zentzu berean, milaka erreserbisten deiare hasi dute Libano ala
Cisjordaniako mugatan kokatzeko honela, militar profesional gehiago bideratu ahal izango dituzte Gazako zerrendara. Testuinguru honetan, UNRWA agentziak Gazako hainbat ospitaletarako finantzaketa eten du baliabide faltagatik. Eta testuinguru honetan ere, jakin dugu, Edan Alexander, militar israeldar estatu batuarra askatuko duela Hamasek Gazan su-etena lortzeko borondate honeko keinu gisa. Aritz Santa Maria, egunon? Egunon, erabaki honekin Hamas negoziazio intentsiboak eta ahalegin serioak hasteko prest agertu da. Gerra geldiaraziko duen eta presoak adostasunez trukatuko dituen azken akordioa lortzeko. Hamasek araber Gazako zerrenda erakunde independente eta profesional batek administratzeko akordio bat lortzeko borondatea adierazi du. Lasaitasuna eta egonkortasuna bermatzeko. Bai eta blokeo amaitzeko eta herria berrerekitzeko ere. Eta Hamasen buruzagitzak estatu batuekin negoziazio zuzenak eta aurreratuak dituela baieztatu du Al Jazeera telebistagatean Gazako zerrendan su-etena berrezartzeko eta laguntza humanitarioa sartzeko helburuz. Hamaseko buruzagaitzako kide batek baieztatu du elkarrizketan martxan daudela eta Israelek martxotik blokeatua duen laguntzaren sarrerari buruz zein su-etenari buruz hitz egiten ari direla zehaztatu du. Eta gaur kalera irtengo diren Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduko kideak Palestinako herriaren aurkako genozidio sionista salatu eta Euskal Herrian deitzen ari diren mobilizazioak babestu ditu aste honetan izango den Nakbaren urteurrenaren bueltan. Pentsiodunek onartezinetzat jo dute Europako gobernuen jokabidea eta jarrera argia eta irmoa eskatu dute genozidioa amaitzeko. Armak berehala uztea eta herrien existentzia bermatuko duen negoziazioa eta bakealdi bat zabaltzea eskatu dute halaber. Eskerrik asko Aritz. Gero arte. Nazioarteari dagokionez esango du ere, Errusia eta Ukraina aurrez aurre esertzekotan egon daitezke gerraren bukaera negoziatzen hasteko. Putinek jarri du asteburuan eskaintza eta Kievek erronkari heldu dio. Maiatzaren 15erako egin zuen deia Vladimir Putinek negoziazio serioak abiatzeko prest daudela esan da. Двигаться в сторону восстановления конструктивных отношений с государствами. Ostegun honetan Istanbulen bake elkarrezketak abiatzeko hitzordua jarri zuen Errusiar agintariak. Aurreko horia hainbat Europar agintari Volodymyr Zelenskirekin edukitako bilkurak honen ostean Keir Starmer, Britainia handiko lehen ministroak 30 eguneko baldintzari gabeko su-etena eskatu zuen. The position we've now got to today is absolute unity across a whole range of countries around the world, including the United States. Errusia lehenbizi elkarrezketak abiatu behar direla erantzun zuen eta ondoren ezarri halko direla su-etenak edo antzekoa. Zelenskik erantzun bikoitza, batetik astelehen honetatik bertatik su-eten bat indarrean egon beharko litzatekela elkarrezketetarako aurre baldintza gisa jarriz. Aldi berean, baina ostegun honetan Istanbulen bera pertsonalki egongo dela berretsi du, Putini bertan egoteko erronka boteaz. Eta Txina eta Estatu Batuen arteko akordio komertziala iragarri du Washingtonek, gaur espero da bi herrialden adierazpen elkarbanatu bat, Trumpen administrazioak gogoan dugu mugazergen politika abiatu zuenetik, Txinarekin zuzeneko talka izan duela, 145 arteko zergak ezarri baitzituzten. Asteburuan, Genevan izan dira bi herrialdetako ordezkariak, akordioaz hitz egin du Washingtonek, elkarrizketa oso aberasgarri ez Txinak eta astelen honetan xehetasunak ezagutuko ditugu. And I think that led to a great deal of the productivity. Scott Bessent da Estatu Batuetako ekonomia idazkaria eta berak iragarri du akordio garrantzitsua lortu dutela. But I can tell you that the talks were productive. We had the vice premier, 2 vice ministers who were Trump gobernura heldu eta gutxira mundu osoari muga zerga gogorrak ezarri zizkion bere administrazioak, ondoren baldintzak banan negoziatuko zituela iragarri zuen Etxezuriak eta Britainia Handiarekin lortu zuen pasaden astean lehenbiziko akordioa. Haren bidetik etorri da orain Pekinekin adostutakoa. Eta nazioarteko beste txoko bati ere begirada eskaini berra diogu goiz honetan. Izan ere, urte eta erdi igaro da Javier Mileik Argentinan presidentetzarako hauteskundeak irabazi zituenetik, ustez iragarpen guztien kontra Sergio Massa hautagai peronista garaituz. Agintaldiaren errepasoa egingo dugu oinatz. Kontatu ez ditugun arren ziurrenik Javier Milei gehien errepikatu duen hitza motozerrarena izan da gauzak honela motozerra bihurtu da ikur libertarioaren simbolo. Duela 17 hilabete ultraeskuinak Argentinako hauteskundeak irabazi zituela hala agertu zen Milei jendearen aurrean. Hoy damos por terminada una larga y triste historia de decadencia y declive y comenzamos el camino de la reconstrucción de nuestro país. Hoy enterramos décadas de fracaso
peleas intestinas y disputas sin sentido. Peleas que lo único que han logrado es destruir nuestro querido país y dejarnos en la ruina. Hoy comienza una nueva era en Argentina, una era de paz y prosperidad, una era de crecimiento y desarrollo, una era de libertad y progreso. Urte terdi igaro dela Mileiren agintaldiaren errepaso egiteko une egokia da. Honen aurretik ordea aipatu behar da Argentinak etengabeko inflazio egoera bat bizi duela azken gobernuen ajeak eta herentzia. Cristina Fernández Kirchneren agintaldia eta Macri zein Fernandezen agintaldiak aztarna hori utzi zuen Argentina. Ziurrenik hau esan da hobeto ulertuko da Mileiren garaipena. Eta lehenengo izpide izan dugun motozerra hain zuzen ere inflazioaren egoera iraultzeko argudio erabili izan du Mileik. El plan motosierra será porque le vamos a pasar la motosierra al gasto público. Tiemblen políticos, sigan mintiéndole a la gente, manga de delincuentes, ladrones. No les gusta nuestro plan porque de ahí ustedes no pueden morder, se van a quedar sin robar, van a tener que laburar como personas honestas. Mileik agintaldia zuenetik aplikatutako neurriak ugariak eta sendoak izan dira. Botere iritsi berritan premiazko beharraren dekretua sinatu zuen, bere agintaldia hartu eta 10 egun eskas geroago onartuta. Presidenteari 2 urtez Kongresuaren gainetik legeak egiteko ahalmen berezi ematen zion honek. Dekretuak bere 326 artikuluetan eredu ekonomikoa eta estatuaren rola errotik aldatzea proposatu zuen. Motozerra entzun dugun bezala gastu publikoa murriztean datza, horrela ezabatu zituen zenbait ministeritza. Lo primero que tenemos que entender es que el Estado no es la solución, el Estado es el problema. Ministerio de Turismo y Deporte, afuera. Ministerio de Cultura, afuera. Ministerio de Ambiente y Desarrollo Sostenible, afuera. Ministerio de las Mujeres y Género y Diversidad, afuera. Ministerio de Obras Públicas, afuera, aunque te resistas. Gastu publikoaren murrizketa basatia da gobernuaren programaren ardatz nagusia, austeritate fiskalaren dogma ultraliberal zahar aldarrikatuz, programa sozialen murrizketa masiboarekin batera obra publikoa zientzian eta bar. Era berean, estatu mailako langileen kaleratzen masiboak erakorrikoa dira. Eta orain, 55.000 pertsona inguru geratu dira lanik gabe. Kaleratzeekin batera, soldata murrizketa ikaregarri baten kontura inflazioaren gainbera aldarrikatu du Mileik. Kaltetuenak soldata baten menpe dauden langile publikoak izan dira berriz ere. Halaber, ekonomia izpide nazioarteko diru funtsarekin sinaturiko akordioa 2 ondorio larri izan ditu, batetik ikaragarrizko zorpetzea eta beste aldetik aberatxe berriz ere etekina aterako dute. Mileik irakitako beste fronte bat, diktaduraren memoria eta erreparazio politiken kontrako erasoa. 4 hamarkadako adostasuna utzi du eta gertaturikoa ere kolokan jarri. Martxoaren 24 ospatzen dute Argentinako memoria, egia eta justiziaren eguna. Bada audio egungo presidenteak. No fueron 30.000 los desaparecidos, son 8.753. Estamos absolutamente en contra de una visión tuerta de la historia. Mileiren agintaritzaren errepaso azkarra egin dugu, baina beste 11 neurri eta adierazpen polemiko egin ditu Mileik Argentinako presidenteak. Kirol aria, naiz irratian. Bi minutu goizeko 8:30 izan daitezen eta pilota kontuekin hasiko dugu kirol tartea. Iñaki Artolare finalerdietan izango da nagusitasunez irabazi zion igande honetan Peio Etxeberriari eta Larrazabalen aurka bilatuko du finalerako txartela. Iraia Kamra, egunon. Egunon, final laurdenetako ligaskan azken partidetan erabaki dira multzo bakoitzeko finalerdietarako sailkatuak eta Iñaki Artola izan da txartel hori lortzen azkena. Igande honetan Etxeberriari 22 eta 14 irabazita. Joko puntu honean dabil alegiarra eta aldeko haize hori baliatu du 22 kuadroa iristeko. Poza, partidu zail bazan, hile hogizikoa, Peio Etxeberrian kontra, eta bueno, balio handikoa. Netzako finaleko helburuoi hor dauket, burun jarrita, gezurri ez esango, eta horrez gen final erdite iristea behare, baliokoa zan netzako, ez da, bueno, lau bakarrik isteie, horreare, gaur baloratu, ospatu, aldan neurrin, eta, bueno, bihartik ilusio guztikin urrungoa prepatzea. Larun batean izango da lehen finalerdia, Jokin Altuna eta Unai Lasoren artean, bigarrena igandean Artola eta Larrazabalen artean. Ez da posible izan, alabez ez da. Heldu den urtean F Ligan izango, joanekoan berdinketa lortu estean itzulerakoan aurretik jarriarren, ies egin dio igoerak. Kazereñoren aurka penalti bati esker aurreratu zien Alabeseko neskak, baina aurkariak ez zuen etxi eta berdinketarekin luzapena behartu zuen.
Hau amaitzear zela kanpokoek egin zuten garaipenaren gola, 1 eta 2 azkenean, eta Alavesek ezingo du lehen mailan aritu datorren urtean. Andrea Esteban entrenatzailea aurrera begira jartzeko beharraz. Creo que después de pasar este duelo que nos costará, lo miraremos con orgullo, con ilusión, veremos el trabajo hecho. Yo les he dicho a las jugadoras, han sido más de 190 sesiones de entrenamiento, que he ido feliz, que he aprendido, que creo que he enseñado, que he disfrutado con ellas y me da pena mañana no ir a trabajar. Triste Alba Aznar jokalaria, baina burua altxa eta aurrera jarraitzeko beharraz. Somos el espejo para muchas chavalas. Hoy seguramente muchas quieren ser como nosotras en un futuro, así que nosotras tenemos que seguir siendo ejemplo y que vean que pueden llegar y que si trabajan, pues en Vitoria hay muchísimo ambiente de fútbol, pueden vivir o al menos igual pueden tener la oportunidad, así que les animo que igual ahora nos ven tristes, pero el fútbol luego te da mucho. F-Liga bera, azken jardunaldiaren faltan dena erabakia gelditu da. Atletikek ez du Europan jokatuko, baina Superkopa lehiatuko du. Granadak zubietan galdu ostean Bartzelonarentzat da Liga eta maila galduko dute Betis zein Valentziak. Atletikek 1 eta 0 irabazi dio Espainoli etxean, baina 3 puntu horiek ez dira nahikoa izan Europan sartzeko. Pasaden astean Atletikoren aurka galdu ostean ia ezinezkoa zirudien eta hala baieztatu da. Hala ere Superkopa lehiatuko dute. Granada zen 2. postu hori zalantzan jarri altziona, baina jardunaldi baten faltan 6 puntuko aldea dute bilbotarrek. Andaluziarrek galdu egin baitzuten Realaren aurkako partida. 4 eta 2 batekin agurtu dute txuri-urdinek euren zalegoa eta baita taldearen indargune garrantzitsuak izan diren batzuk ere. Tartean, Ane Etxezarreta. Irabaztek kriston postasun emateit. Bai, etxen aspaldiko partez irabazin deblako, eta bestalde, azken egolako despedida bat eukitzare asko eskertzen dalako 3 puntukin. Bestera batea saboreatzen da, eta oso pozik, etorrian jende guzti eta sentitueten baitasun guztikatik. Txuri-urdinek aro berri bat abiatuko dute datorren denboraldian, hainbat jokalarik ez dutelako jarraituko eta ez da entrenatzaileak ere. Eibarrek ez du nahi bezala agurtu bere zalegoa, 1 eta 2 galdu dute Atletikoren aurka. Denboraldi historikoa egin dute Armaginek azken jardunaldietan dezente behera egin duten arren. Gerai Martinen azken partida izan da Ipuruan. Contentas por haber cumplido el objetivo con creces hace tiempo. Hoy nos hubiese gustado otro resultado para despedirnos de nuestra gente en Ipurúa, pero vamos a quedarnos con la imagen que hemos dado, que creo que ha sido buena. Gainerako emaitzei dagokienez, txanponberaren aurpegirik alaiena eta tristena Betis eta Bartzelonaren arteko partidan ikusi da. 1 eta 9 irabazi dute Kataluniarrek Liga garaipena baieztatzeko. Maila galduko dute Andaluziarrek. Eta gizonezkoetan berriz, txapeldunen ligako txartela lortzeko urrats berri emandu Atletikek, Alavesen aurkako derbia irabaziz, Arabarrek puntu bakarrera dituzte jaitsiera postuak. San Mamesen sailkapenaren 2 ertzetan diren taldeen arteko derbian poza eta kezka elkarbanatu dituzte. Zail jarri ditu 3 puntuak Alavesek, baina partida amaitzeko 20 minuturen faltan, Manu Sánchezek bere atean egindako golarekin Atletikek txapeldunen liga izateko urrats erraldoia eman du. 3 jardunaldiren faltan 3 puntuko aldeari eusten diote zurigorriek atzetik duten Villarrealekiko. Aingeru Olabarrieta. Badakigu gaurko 3 puntuak oso garrantzitsuak zirela, lortu izan ditugula, baina oraindik helburua ez dagoela bukatuta eta ez dugula lortu oraindik. Horregatik, geratzen diren partiduak guztia ematera eta irabaztera. Alavesen kasuan jaitsiera postuei iskin egin nahian jarraitzen du. Maila ona erakutsiz, baina emaitzen faltan, azken jardunaldietan mailari eusteko grina aldarrikatu du Ander Guevara Alaveseko jokalariak. Tenemos ahora el miércoles otra final. Me estoy convencido de que el equipo va a llegar en un buen momento. Pues obviamente el partido de hoy, la derrota de hoy nos hace daño, pero tenemos mucho que decir y no tengo dudas de que Mendy otra vez va a ser una caldera y que junto a ellos vamos a sacarlo. Goiko postuetara itzulita beste puntu bat lortu du Osasunak, kasu honetan denboraldi bikaina egiten ari den Betisen aurka, eta 45 punturekin 10. postuan dira orain gorritxoak. Realak larunbatean jokatu zuen Atletikoren aurka 4 eta 0 galdu ostean, zaildu egin zaio Europarako bidea, 12. postuan dira orain txuri-urdinak 43 punturekin.
Gainerako partidei dagokienez, Liga ia Barsaren eskutan dago. Real Madrili 4 eta 3 irabazi ostean 7 puntuko aldea baitute Kataluniarrek 3 partidaren faltan. Eta Albaniako lurretan izan da Italiako giroa igande honetan. Pedersenek bere bigarren etapa garaipena lortu du eta Magliar La Rocha berreskuratu du Rolitzen kaltetan. Ziur aski ez da kezka iturri Magliaren galera, hala ere Roglichentzat egun batzuetarako lasaitasuna emango baitio. Lasterketa kontrolatzen lanik ez eta etapa arteko konpromisoak ere gutxituta. Azken igoeran Pello Bilbaok egin du saiakera denbora galduta zegoen Gernikarra aurreko etapetan. Igande honetakoan tarte geixiago izateko, baina ez diote utzi. Astelehen honetan atseden eguna dute eta asteartetik aurrera Italian jarraituko du giroak, esprinterrentzat aukerarekin. Eskerrik asko Ireia. Naiz irratia. Aulen kontra izeneko kantu horrekin. Kontrola barkatu. Ondo izuela Iker. Hasi zara? Aspaldi ez nuela esaldi hori entzuten. Pertsona hona naiz. Endabiziko kantu honetan, ez, Aulen kontrola honetan, entzuten da gitarran flangerrazo bat. Feiserra. Feiserra da? Bai, ez duzu ondo egin zure lana. Bera gustatzen zait. Hemen ikasi egiten dugu. Zein da flangerraren eta feiserraren arteko desberdintasuna? Nik feiserra dutela. Oso antzekoa. Bai, efektu antzekoak dire, baina, ez dakit zehazki zein den, ze badut inguruan lagun frikiren bat, Xabiron izena duena, eta berak... Ordunen ere, jotze duna, tarteka. Tardezka, ordunen jot, monok ezin duenean Xabino tortzen da. Eta berak esango, erantzungo lizuke zer den, baina nik... Bestela YouTubeen, Ego Amerikarren batek ziur nago erantzuna dakala horretarako. Sakonegiak dira Euskal Entzule medioa ulertzeko, orduan, jarri lerropare bat eta listo. Medioak. Ez da... Ergatiboa. Egia da. Bai, barkatu. Jode, ez dut euskarako... Gauza bat aitortu behar. Oso ona. Gauza bat aitortu behar. Karo, Bizkaian izan nintzen bizitzen eta horrek ez du balio. Gauza bat aitortuko ez dut. Iaz, Gazteako C2 maila eskuratu nuen eta... Gazteako? Gazteleakoa. Gazteako. Gazteako C2 maila eskuratu nuen eta euskarakoa ez. Hortaz, oaingoz, euskarakoa lortu arte puto español de mierda. Adiós. Naiz irratian hitz egiteko entzun egiten dugu. Informazioaren aria. Goizeko 9:20 gutxi izan daitezen 3 minutu falta zaigu eta tartea baliatuko dugu errepideetara begiratzeko. Oinaz, bada errepideetan nabarmentzeko jazoerarik? Momentu honetan trafiko sailak dioenez, arreta beti ere, autopilaketak ordu honetan izaten direnez, Leioa, Barakaldon eta Galdakaon, baina hortik aurrera ez da nabarmentzeko beste arazorik. Ederto, eguraldiaren nondik norakoak ere berreskuratuko ditugu, Ikerri Berruzea. Giro lasaiagoa izango dugu astelen honetan, naiz eta oraindikan ere ez egonkortasun puntu bat izango den. Goizean zerua ia erabat oskarbi agertuko da lurralde osoan, naiz eta litekena den bailara batzuetan behelaino pixka bat agertzea. Orokorran hala ere, giro lasaia eta eguzkitsua izango da goizeko lehen orduetan. Eguerdi alderako ordea pixkanaka berriz ere hodeiak ugaritzen hasiko dira, eta arratsaldeko lehen orduetan zerua estali xamarri geratuko da. Arratsaldean hodei hauek anemeka zaparradatxo batzuk utziko dituzte, gehien baten Nafarroan bustiko du, gainontzeko lekuetan euri egitea zaila izango da, eta orokorra mitzaten Nafarroan bertan ere euri gutxi espero da. Azken orduetan, mendebaldean, Bizkaian eta Araban euri pixka bat ere izango da, baina ez eraskorik ez du egingo. Haizeak egotik ahul joko du goizean, arratsaldean kostaldean brisa pixka bat ibiliko da, temperatura minimuek behera egingo dute, 2 eta 9 gradu bitartean errendituko dira, masimoak antzeko kokatuko dira, Kantauri isurialdean 16 eta 19 gradu bitartean, eta Hego isurian 14 eta 19 gradu bitartean, temperatura freskoenak Araba eta Nafarroa erdialdean eta altu xamarro lekuetan emango dira, eta altuenak aldiz, kostaldean eta herriberan. Temperaturei dagokienez esango dugu, 13 eta
7 gradu arteko temperaturak dauzkagula Euskal Herriko hiriburuetan. Errepaso eginez gero esango dugu 7 gradu dauzkagula Gasteizen, 8 gradu Iruñean, 10 gradu Bilbo eta Donibane Garazin, 11 gradu Donostia eta Maulen, eta 13 gradu esan dugun bezala Baionan. Heldu zaigu analisi mailari tartea egiteko unea, goizeko 9:20 gutxi, goiz honetan gurekin daude Garbine Biurrun jurista eta Ekina Torres Sagasti, kazetari eta filosofo. Egunon. Egunon. Egunon, Garbine. Egunon, ez nuen asmatzen, mikrofonoan eukan emanda, etzun nahi. Egunon, Garbine. Boikoten bat edo badaukagu igual, akaso. Hacemos asteburua, ondo junda? Bai, oso ondo. Bai, ondo. Gualdiak azkenen lagundu du, espero baino dio, eta nahiko txukun. Hori da. Guk herri urratxi gutxi egin behar izan diogu, Donostian egia auzoan bizipoza eguna izan dugulako, beraz, asteburu borobila. Pozgarria. Ea, astea ere borobila izan dadin, eta horretarako basiko era hitz egiten Guggenheim Urdaibai Stop plataformari buruz, izan ere Miren Artzailuz Guggenheim Museoko zuzendariarekin bildu dira lehenbiziko aldiz eta positibotzat jo dute topaketa. Aurkezpen laburra egin ondoren eta Artzailusek proiektu horren inguruan duen informazio eta iritzia ezagututa, proiektua behin betiko alboratzeko nahia maigaineratu dio plataformak. Erakundeko oraindik ez dute publiko egin proiektu hau, baina Guggenheim Bilbao Museoaren webgunean zintzilikaturi dago egitasmoa. Gainera martxoan Imanol Pradales lehendakariak eta Elisabete Etxanobe Bizkaiko diputatu nagusiak horri buruz hitz egin zuten, zehaztapen handirik eman gabe, baina Urdaibaiko proiektuak Guggenheim Bilbao Museoaren etorkizunari eragingo diola edo baldintzatuko diola esanaz. Urdaibai bera eta bere balio ekologikoa jarri dituzte bileraren erdigunean, biosfera erreserba babestea helburu, gainera egitasmoa hasieratik inposizioa dela salatu dute beste behin ere. Bileran proiektu kulturala ere izan dute hizpide. Herri plataformak ohar batean adierazi duenez, Arzailusek arretaz entzun ditu, zentzu horretan luzatu dizkioten proposamenak, hala ere argi utzi du proiektu horren atzean Guggenheim Museoaz gain erakundeak ere badaudela eta azken erabakia guztia buena izango dela. Sinistu nahi dute faktore guztiak mahai gainean jarrita, hausnarketa zintzo egingo dutela erakundek eta Busturialdean proiektu hori gauzatzeko asmoa bertan bera geratuko dela. Bain zuzen, jakin dugu nola ikusten duzuen afera hau, denbora aurrera joan baita, museoaren iragarpena egintzenetik, proiektuaren zabalpena iragarri zenetik, eta berritasun handirik ez dugu izan, entzute prozesua salbu, Garbine? Bai, ez dakit, nik ez dut gehiagik jarraitu baino, benetan, hasteko aurreneko hurbilketa moduan, esango nuke, printzipioz, horrelako ekimena Urdaibain egiteko beste museo bat, edo ez dakit zehazki museo bat izango litzateken, tradizionala edo beste balakoa, printzipioz astakeria bat iruditzen zait,
nik ez dakit zergatik ez ditugu nolako paraje naturalak eta pakeen uzten eta errazten herritarroi hoiengandik gozatzen, ez da. Baina tira, ez dakit benetan zer nolako ekimena izango litzateken eta interesik izango lukeen bertako herritarrontzat, kanpokoentzat eta batez ere naturarentzat. Ez dakit zertan datzan zehazki proiektua eta, proiektua edo aurre proiektua. Eta gaina ez dakit oso tajuzkoa dan, eta ez dakit beste inon gertatzen den, ez dut uste Guggenheimen horrelako bi gune horren gertu egotea bata bestearen gandik, ezta? Beraz, hori, gertutasun hori, Bilboko Guggenheimen gandik, eta printzipioz hori, natura zaintzea, eta ez dut uste horrelako ekimena, printzipioz naturari mesederik egingo liokeen eta alderantziz pensatzen dut izango dela. Izatekotan. Ekine? Asteburuan Badrelion ikusten izan naiz, Barakaldoko beken, eta beste behin ere, ez dakite, memoria egiten duzu ez, Barakaldoko bek batek ere, zenolako misioa duen, edo hasiera batean zuen, eta lako kontzertutarako ze desegokia den esate baterako, ez da? Bestelako aretoak asko zakustika hobea dutelako, eta bar, tira, oso toki hotza, ez dakit horri buelta batzuk ematen, Guggenheimera toki zaldatuz. Patronoak eta begiratzen baldin badituzue, webunan bertan dituzue, fundatzaile gisa ageri dira Jaurlaritza, Bizkaiko Foru Aldundia, eta New Yorkeko Guggenheim fundazio enpresa dana delakoa, eta ondoan badituzue patrono estrategikoak, ezta? BBK, Iberdrola eta BBVA. Hau aintzat hartuta. Guggenheimek Bilbok duen ez dakit metropolizaera hori mundu zabalean edatu, ez du nik uste dut orain arte estrategia bat izan nazio ikuspegi bat duena inondik inora, baina lortu du halako ospe eta Bilbo eta Bilbao hobeto esan da mundu zabalean irudikatu eta turismo joan etorriaren jo puntu horretan jartzen, eta noski horrek dakarren inpaktu ekonomikoan, ezta? Gauzak honela, Guggenheimen garapen hori Bizkaian, Urdaibain, ez dakit paraje horiek ezagutzen dituzuen, Greenpeaceen Instagram kontuan badituzue, jende aurpegi ezagunak, bertan in situ adierazten hor bertan alako azpiegitura batek ez duela esankaz bururik. Bereziki, turismoari begira jarri ezkero, izugarrizko aberastasuna duen tokia delako izan oinez, irisgarritasun kontuak aintzat hartuta ere padura bertaraino iristeko aukera duzu, txalupaz, bizikletaz, bada nolabait Euskal Herrian, geratzen zaigun azken itxasadar salbuetxia. Pasaiako badia, ez dakit hori alde horren berreskuratuta badago, baina itxasadarra asko eta asko erabat kutsatuta, zikinduta eta industriak janda egon direlako. Hau nolabait esan dezagun, geratzen zaigun azken altxorretakoa dela, ezta? Ze nezesidade esate baterako azpiegitura horreta edo toki inguru horretan Guggenheim hau jarri, eta ez dakit mundu zabaletik datozen turista horiek erakarri beharrean, orain arte bat zenbait azpiegitura, izan daiteke kirol, udaleku, belaunaldi berrientzako naturgune bat, arnasgune bat, osasun beharra duenarentzako arnasgune bat, eta azken batean Euskal Herriko geografiako zati eder bat, guztiok ezagutu beharko genukeena, eta Euskal geografiaren eskema hori buruan ere txertatzeko oso ariketa praktiko eder, merke, jasangarri eta osasuntsua izan daitekeena. Tira, ez du itxura hori, orduan bigarren partea. Miren Arzallusek hau geldiarazi dezake, zalantza dauzkat, baditugu aurrekari batzuk, esate baterako Donostiako Tabakalerako hasierako proiektuan Ane Rodriguez zuen zuzendari, baina plan estrategiko edo estrategiaren izenean hor aldaketa batzuk ezarri zituzten administrazio kontseiluak aldatzen dijoazen heinean, ezta? Eta kolore politiko ezberdinen jokoen baitan. Hemen azken batean administrazio kontseilu edo patronuek hartuko dute erabakia, eta ez dakit banik ze puntutaraino izango den aukera Miren Arzallusek zerbait jokatzeko. Bere posizioa zein den nolabait
argitu edo jakinarazi nahi izan badu, hori izan daiteke, halako helduleku interesgarri bat, zuzendariak berak premiarik ez badu ikusten, baina ikusteke ezakit nik umore ukitu txiki bat ematearren, kanpoko txakurtxo hori, eraldatu, desagregaziko balu, nik personalki eskertuko nioke. Eta, eta pixka bat buelta emanez ere, hemen euskal diru funtsek parte hartzen dute, zeharkala zuzenean, eta badirudi kontua badela Bizkaitar eta Bilbotarren kontu bat, eta uste dut gutxienik Araba Bizkaia eta Gipuzkoako ogasun sistemaren baitan kokatzen den kontu bat dela, eta badirudiela beste lurraldek ez dutela jokatzen, inpaktua izan barko luke 3 lurraldetan, hori uste dut nik, eta turismoari begira ere zirkuito jasangarri eta zentzuzko bat inpaktu ekonomikoa banatua izan dadin, eta ez Bilboko metropolian. Eta debarre izitzaidan bukatzen dut honekin. Aitor Estebanek aipatzen zuen Guggenheim aipatu gabe Gernika, ez da? Gernikaren urte hurrena orain gutxi pasa dugu. Akaso, Gernikak beharko luke museo bat, Gernikako kuadro hori Madrilen dena berreskuratzeko Gernikan bertan, horrek izan beharko luke bere zakit marku edo eraikin propio bat ezakit ez naiz hor sartzen, baina Guggenheim horrekin lotu nahi dute. Uste dut, hau joko itxusi bat izan daitekeela, nolabait irudikatuz, Gernikari dagokion hori berreskuratuz, azkenean lako trampatxo bat egin, eta horrekin nolabait justifikatu, ez museo bat behar duela Gernikako kuadro hori hartzeko. Hau, nire usta da, titular suelto hori hartuta, ez da, eta uste dut honekin isiltzen naizela. Kontuan hartu beharrekoa azken elementu hori ere, ze orain artean ez da alakorik entzun, baina gehiago jakiteko ere gurekin da Eider Gotxi, Guggenheim Urdaibai Stop plataformako kide, egunon? Egunon. Guggenheim Fundazioaren ordezkari batekin bildu zarete lehen aldiz okerrez bagaude, eta jakin nahi dugu, nola joan da Miren Arzaiusekin izandako bilera? Bai, pasadan ostiralean egon ginen Miren Arzaiusekin, Haizea Barzenilla eta neu, eta bilera positibotzat hartu behar dugu. Azkenean landu genitun gaiak guretzako garrantzitsuak izan ziren, alde batetik Urdaibai balorean ipini genitun, Urdaibai guretzako museo bizia da, eta Urdaibaiek baditu bere balio ekologikoak nazioartean aitortza dutenak, eta horri esker hainbat babes figura ditu. Beraz hori da lehenengo gauza mai gainean jarri genduna. Hori horrela izanik baditu bere helburuak, eta bere helburuak kontserbazioarekin lotutakoak dira, espezie eta habitaten kontserbazioa nagusiki. Proiektu honek helburu hauekin talka egiten du zuzenean. Eta, bigarren puntu bat landu izan genduna beraiekin izan zen, egiten den hankasartzea gure ustez, ezta? Bilboko Guggenheim proiektua eta Urdaibaikoa konparatzea. Guggenheim Bilbon egon zanean, proiektu hau mai gainean jarri zanean, eukizituen oposizioak izan ziren batez be diru kontuetan eta kultur arrotz eta elitista bultzatu nahi izate horretan, ezta? Baina bai ikusten zen aukera moduan degradatutako industriak bere garaian abandonatutako eremu bat berreskuratzeko aukeratzo hori. Hori ez da Urdaibaien gertatzen. Urdaibaien diruak arduratzen gaitu diruarekin, diru publikoarekin egin daitekeen erabilera desegokia, edota gure kulturari museo honen etorrerak egin diezaioken kaltea, ezta? Azkenean kaltea ekonomikoa ere izan daiteke. Berton inbertituko den diru publikoa beste leku batzuetan ez talako inbertituko. Eta argi daukagu galera hori nabarituko duen sektorea kultura izango dela, gure kultura. Orduan alde horretatik bai ikusten dugu gure kulturak min bat jaso dezakela, ezta? Baina gai hauek baina askoz gehiago arduratzen gaitu kokalekuak, ubikazioak. Eta ubikazioak hemen ez dauka inongo alde positiborik. Artearen izenean ezin da guretzako artea den eremu bat zuntzitu, ezta? Eta hori argi utzi deutzagu. Proiektu hau benetan kulturala bada, eta proiektu honi bultzada bat ematearren beraien marka sakrifikatzeko prest badaude, hausnarketa bat egin beharko lukete. Eta hausnarketa horrek erreala bada eta guk mai gainean jarri ditugun argudio guztiak kontutan eukiten baditu, erabaki batera eramango ditu, eta erabaki hori ezin da besterik izan, proiektu hau Urdaibaien ezin dela egin baino. Eta hori da gure esperantza.
gainera ez diogu bakarrik proiektu honi ezetza eman. Mai gainean, kultur aditu baten eskutik, aukera ezberdinak ipini dizkiogu. Ze berak ondo ezagutzen du Euskal Herrian daukagun museoen sarea. Eta museo sare honek daukan egoera ere ezagutzen du. Eta benetan kultura bultzatu nahi badute, eta herriari ekarpen bat egin nahi badiote, proiektu hau benetan nazio proiektu bat bada. Museo sare horretan kolaborazioak egin daitezke. Gaur egun naturgune zoragarrietan kokatuta dauden museoi laguntza eta ekarpena eginez, eta guztiok irabaziko genuke. Bai beraiek, marka bezala, eta bai Euskal Herriko museo sareak ere. Orduan, ez gara esku utzik joan. Hain zuzen, deigarria dena da ere, aipatu zela edo zuek kaleratutako harrean nabarmentzen da, hor Guggenheim eta baita ere, Arzallus bera hausnarketan murgilduak daudela, baina berriz alderdi politikoen baitan izandako bileretan ere aipatutakoen nabarmendu dituzue, eta hauetako esana da, ez dela proiektua ideia bazik, edo eta proiektu ez dutela ondo ezagutzen, ez dakit, badirudi akaso desfase bat badagoela bi eragileen artean? Bueno, guri argi itzi diguna da, hainbat aldiz galdetu behar izan diot, Urkulluk bere garaian publiko egindako hausnarketa zein puntutan dagoen, hirugarren aldiz galdetzerakoan bai erantzun dit, eta esan dit hausnarketa hori martxan dagoela, eta bera ere bere hausnarketa propioa egiten ari dela. Orduan, hausnarketa horren berri laster baten emango dutela ere esan zigun, eta utzi ziguten, proiektu bere egientzako proiektu estrategikoa izan da be, guztien artean hartuko dutela erabaki hori. Patronatuak momentuz ez diola proiektu honi baietzik eman, baina erabakiaren atzean ez dagoela bakarrik Guggenheima. Baizik eta badaudela hor baita be Euskal Herriko administrazioak. Eta administrazio horrek dira, gure agintariak dira, herritarrekiko zerbait zor digutenak, ezta? Informazioa beraiek ukatu digute, proiektua beraiek ez dute publiko egin, eta hor bai daukie gure administrazioek erantzunkizun bat. Miren Arzallusek esan zigun beraiek web horrian proiektu ideia hori zintzilikatuta dutela, jendea joan daiten ikusten zer izan daitekeen proiektu hau, baina ez dela benetako proiektua. Beraz, hemen ere erantzun berdina jaso izan dugu. Proiektu hori ondino ez dela proiektu bat baizik eta ideia bat. Beraz, guk ulertzen dugu, ondinoko denboraz gaudela, proiektu hori benetan bultzatu nahi bada, Urdaibaitik ateratzeko, ez dago Urdaibaian egiterik, eta beste leku batera eramateko. Orduan horre, ideia bada ere, hor sortzen den beste galdera da ere, eta ideia hori zertarako izan dute, edo ze intentziorekin, akaso? Argi dago, guk esan diegu, benetan intentzioa kultura bultzatzea bada, bultzatu dezagun kultura, baina natura zuntzitu barik. Eta hori egin daiteke, eta aukera ezberdinak ipini dizkiogu mai gainean. Beraz, hor erakutziko dute benetan zein den beraien borondatea eta beraien helburua kultura bultzatzea benetan, edo beste interes pribatu batzuk badaude horratzean. Eta hori argi geldituko da. Ze mai gainean jarritako argudioa kontutan dukita, argi dago Urdaibai ezin dela lekua izan. Hain zuzen, jakin nahi dugu, ea lanak ze puntutan dauden, une honetan, hor bere garaian hitz egin zen, egurrezko plataforma bat jarri naizela, hor ezegunetan bertan, baita ere bidexka bat ere, bidezior bat zabaldu egingo zela, eta hor lanak egingo zirela, horretarako ere aipagai izan genituen kostetako legearen baimenak, zakit, bereziki esango genuke agian hauek direla aurreratuenak dauden lanak, kontrako ez baldin bada, ze puntutan daude lan hauek, edo aurreratuak daude ere baimenak eta alako kontuak? Bai, begitu, proiektu honek 3 protagonista ditu. Lehenengo protagonista Dalia da, eta Daliak momentu honetan daukan egoera, Dalia eraizita dago, ekainaren 13an eraizi zuten, eta momentu honetan egiten ari direna da lurren deskutsatzea hasteko katak egiten ari dira. Zuloak egiten ari dira, zulo horietatik ateratzen duten materiala aztertzen, deskutsatze lan horiekin hasteko. Bigarren protagonista palafitoa izango litzateke. Eta palafito hau izango litzateke bide berdearen parte bat.
puntamuruetan hasiko litzateke eta Tegeriarate helduko litzateke. 940 metro luze izango litzatekeen palafitoa. Palafito honek pasatu zituen bere protokolo administratiboak bai Urdaibaiko patronatuan eta baita be Muruetako udalean. Udan, abuztuaren 8an konkretuki, lizitatu egin zen. Eta lizitazio horretan, boletin ofizialean publiko egin ziren kontu bi. Alde batetik, Espainiako gobernuak baimena ematen zuela palafito hori eraikitzeko dominio publiko maritimo terrestre izendatuta dauden lurretan, eta beste alde batetik, Eusko Jaurlaritzak publiko egiten zuen, zein enpresa zegoen prest palafito hau eraikitzeko. Bueno, guk hau ikusi gendunean, aurretik be azaldu gendun, baina errekurtso batzuk jarri genitun, eta Muruetako herritarrekin kontaktua egin gendun, ze aurretik, lurroiekia lizitatu aurretik, kontzesio bat bazeukaten. Eta kontzesio hori Muruetako herritarrek zeukaten, 30 urtetarako kontzezioa. Beraz, gure errekurtsoekin eta herritar hauek egin duten prozesuan parte hartzeko eskariarekin, palafito hau momentu horretan geldituta dago, bertan bera gelditu da. Beraz, berriro hasi beharko lirateke palafito honen proiektuarekin hasieratik. Uste dugu hau uztailaren erdietan etorri daitekela, ze momentu honetan martxoaren 15ean hasi eta uztailaren 15 arte bizoi europarraren ugalketa prozesua dago martxan. Beraz, hori errespetatu egin behar dute eta uztaila izan daiteke proiektu honi berriro ekiteko garaia. Eta hirugarrena astilleroak okupatzen duen partzela izango litzateke. Partzela honetan, kosta legea aldatzerakoan, babesa 100 metrotatik 20ra jeizterakoan, hor espazioa lortu dute, baina oraindik lurren kalifikazioa egin beharko litzateke. Eta dakizuenez, horretarako badago udalez gaindiko hitzarmen bat sinatuta, eta jakin izan dugu pasadan astean, plan berezi hori, bateragarritasun plan berezi hori, Gernika, Foru eta Muruetako apoak, hirigintza planak ikutuko lituzkena, aldundiak egingo lituzke hirigintza plan horiek, berak egin, berak kudeatu eta berak aprobatuko lituzke, hori dagoeneko argia ikusteko moduan dagoela. Beraz, laster edukiko dugu horren berri. Eta hauze izango litzateke egoera. Kosta legearen murrizketari demanda bat jarrita dago Audientzia Nazionalean, eta horren ebazpenaren zain ere bagaude. Badiadi, egongo gera aurrerantzean gertatzen denaz, Eider Gotxi, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Informazioaren aria, naiz irratia. Goizeko 9:02 eta 2 minutu, Gogora Institutua genetikoki identifikatu izan ditu Urduñako espetxe frankistan hildako beste 6 biktimaren gorpuzkiak. Hauek guztiak herriko hilerritik berreskuratu zituzten 2022ko eta 2024ko kanpainetan. Oñatzaizpur, egunon? Egunon Peleta entzulea bai, Gogora Institutuak azaldu duenez, hauek dira identifikatu dituzten pertsonen izena bizenak. Jose Gómez Narváez, Alquilino Flores Bautista eta Manuel Vivas Fernández Badajozko probintziakoak, Zollo Bidar Toledo Ciudad Realekoa eta Antonio Botelo Negrete Malagakoa. Dozen egunetan, talde bat Badajoz eta Malaga probintzietara joango da biktima horien lauren gorpuzkina familiei modu pribatuen emateko, familiekala eskatuta. Urduñako hilarriko lana 2024ko abenduan amaitu ziren eta guztira 93 pertsonen gorpuzkina berreskuratu dira, halaber jakinda Urduñan katibu zeudela hiltziren pertsona gehienak Extremadura, Andaluzia, Gaztela Mantxa eta Kataluniakoak zirela. Beste albiste nagusietako bat momentu honetan da, Abdullah Öcalan liderrak otsailean egindako deiari erantzunez, Kurdistango PKKak borroka armatua amaitu eta bere disoluzioaren hasiera iragarri duela. 12. kongresu egin baitu PKKak eta bertan Abdullah Öcalanek pasadean otsailean egindako deiari erantzunez aipatu moduan bere disoluzioa iragarri du PKKak. Kasu honetan delegatu ezberdinak hartu dutela aparte,
Iraken administraziopean dagoen Kurdistan hegoaldean egindako 12. kongresuan dio oharrak eta okalanek berak ere bertan hitz egiteko aukera izan duela. Imrali espetxean dute 1989tik Gatibu okalan bizi osorako kartzela zigorrera kondenatuta eta gaurko eguneko albistetako bat zalantzari gabe hau izango dela dirudi, PKKak berak bere disoluzioa iragarri duela kongresuan. Hala da, bai, oinatz eta egunaren nondik norakoak ere aipatu beharra ditugu. Itxaso Leon, egunon. Egunon Pelle eta egunon entzule, astelen honetan EH Bilduk agerraldia egingo du Iratxe Sorzabalen kasuari buruz hitz egiteko eta beste agerraldi bat ere egingo du kasu honetan Iruña Beleia aztarnategiaren inguruan. Hezkuntza publikoaren akordioa izango dugu hizpide gaurkoan, noski eta kontuan hartzekoak, Begoña Pedrosa sailburua Euskadi Irratian izango dela goiz honetan eta gainera hezkuntza batzordea izango dela Gasteizko Legebiltzarrean. Bide batez, Legebiltzarrean hitz hartuko duen beste eragile bat Euskal Gorrak elkartea da, haren arazoen berri emateko, eta Gipuzkoa mailan berriz Goizane Alvarez kultura eta kirol diputatuak multikirola programari buruzko analisiaren berri emango du. Lan munduan elak eta labek agerraldia egingo dute Bilbon, lanbide arteko gutxieneko soldatari buruzko mintegi bat aurkezteko, bestalde Satxek elkarretaratzea egingo du osasun sailaren aurrean, erizainen ezegonkortasunari eta errotazioari amaiera emateko. Iruñan berriz, Nafarroako enpresa konfederazioak 2025ko lan ezbeharren aurkako kanpaina aurkeztuko du. Nazioartean Ameriketako Estatu Batuek eta Txinak komunikatu bateratua aireratuko dute mugaztergen inguruko negoziazioen ostean eta kulturari dagokionez ere hainbat dira naizek jarraituko dituen kontuak. Esate baterako, Oiane Zuberoa Garmendiak aurkeztuko duen Apurkinak liburuaren aurkezpena, Gasteizko Santa Maria Katedralean aurkeztuko dituzten berrikuntzak edo Gertu Kultur Inklusiboa proiektuaren aurkezpena. Gainerakoan Peli adi egongo gara egunak eta asteak zer dakarren. Ederto ba. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepide egokienez badu nabarmentzeko jazoerarik. Bai, 2 puntu eta bitan komplikazioa badirudi ari direla izaten batetik istripua A8an Barakaldon Donostiarako noranzkoan bilgailuren arteko talka izan da 3 kilometrotako auto pilaketak errail bat itxita eta 3 auto ere istripu batean Bizkaia 627 momentu honetan Leioan Erandioko noranzkoan errail bat itxi dute eta auto pilaketa dezenteak ari dira izaten Pelle. Pazientzia beraz, txokoietatik igaro behar izanez gero, uraldiaren ondik norako uziak, Ikerri Barruzeak. Giro lasaiagoa izango dugu astelen honetan, naiz eta oraindik ere ezegonkortasun puntu bat izango den. Goizean zerua ia erabat oskarbi agertuko da lurralde osoan, naiz eta litekena den bailara batzuetan behelaino pixka bat agertzea. Orokorran hala ere, giro lasaia eta eguzkitsua izango da goizeko lehen orduetan. Eguerdi alderako ordea pixkanaka berriz ere hodeiak ugaritzen hasiko dira eta arratsaldeko lehen orduetan zerua estali xamarri geratuko da. Arratsaldean hodei hauek anemeka zaparradatxo batzuk utziko dituzte, gehien baten Nafarroan bustiko du, gainontzeko lekuetan euri egitea zaila izango da eta orokorra mitzaten Nafarroan bertan ere euri gutxi espero da. Azken orduetan mendebaldean Bizkaian eta Araban euri pixka bat ere izango da, baina ez eraskorik ez du egingo. Haizeak egotik ahul joko du goizean, arratsaldean kostaldean brisa pixka bat ibiliko da, temperatura minimuek behera ingo dute, 2 eta 9 gradu bitartean errendituko dira, maximoak antzeko kokatuko dira, Kantauri isurialdean 16 eta 19 gradu bitartean, eta Hego isurian 14 eta 19 gradu bitartean, temperatura freskoenak Araba eta Nafarroa erdialdean eta altu xamarro lekuetan emango dira, eta altuenak aldiz kostaldean eta herriberan. Euskotrenek jakinarazten du. Benetako lurruntren batean bidaiatu nahi duzu, zatoz Azpeitiko Euskotren Museora. Irterak larunbat igande eta jaiegunetan astelenetan izan ezik. Gozatu familian bidaia astezin batez. Informazio gehiago museo.euskotren.eus. Egin bat mugikortasun jasangarriarekin. Euskotren, Eusko Jaurlaritza. Kultura eta hizkuntza politika sailak, hizkuntza politikarako sailburu ordetzak diruz lagundua. Informazioaren aria. Behatzeita, nabarmendu dugu, Adula Okalan nek egindako deiari erantzuna emanez, Kurdistango PKKak borroka armatu amaitu
eta bere disoluzioaren hasiera iragarri du, hain zuzen otsailean hasi zen prozesua eta hain justu, orain Okalaren deiari erantzun dio talde armatuak eta espetxetik egin zuen deia Okalaneko gora ekarriko dugu. PKKak egindako 12. kongresuan hartu da erabakia, Inraldi espetxean den PKKko liderrak taldea disolbatzeko egindako deialdiari erantzun dio eta kongresuan Iraken administraziopean dagoen Kurdistan hegoaldean egin dute, alderdiko eta ordezkari ezberdinak hartu dute parte eta hain zuzen iragarri dute. PKKak bere ibilaldia amaituko duela 40 urteko borroka armatuaren ostean 45.000 bat hildako izan dira azken urte hauetan eta taldearen sortze eta erakundeko liderrak hitza ere hartu ahal izan du. Ez dakit albiste esanguratsua hau, otsailean hasi zen prozesua, burura eraman dutelako ekine, nola ikusten duzu albiste hau? Nik uste dute zalantzari gabe, badela pixka bat, garai aldaketa baten, seinale, ezta? Egia da, esan dezagun, azken hamarkadetan, eta batez ere, pentsatzen mundu errateak eta nire adinetik behintzat bizi izan dudan, 60. hamarkadaz geroztik munduan izan diren, esan dezagun, gatazka armatu, borroka ezberdin, eta nolabaiteko munduaren eraldaketa puntu batean bagaudela, ezta? Mugarri orokor bat egon badago, gero eta gehiago antzematen dena, eta munduaren eraldaketa horretan, gatazken kudeaketa horretan ere, uste dut hemen garapen sakoneko bat gertatzen ari dela, eskema aldaketa sakon bat egon badagoela, eta zentzu horretan ere, Kurdistango kasu ere badela adibidez, da? Euskal Herria bera izan den bezala, Irlanda izan den bezala, edo munduko beste zenbait puntu garrantzitsu ere izan diren bezala ez, Kolombia bera ere adibide jarren ezake, naiz eta batak bestearekin akaso apenas zerikusirik ez izan, baina akaso garaiarekin bai, ezta. Orduan uste dute urrats garrantzitsua dela, pentsatzen dut alako erabakiak sukaldatzea, elaboratzea, ez dela egun batetik besterako kontua izaten. Pentsatzen dut nazioarteko agente ezberdinek parte hartu dutela guzti honetan, eta ez dela alde bakarrez besterik gabe hartzen den erabaki bat, baizik eta hausnartuta eta aurrera begira Kurdistango herriak hainbeste sufrikario eta hainbeste eman behar izan duen garai luzeari nolabaiteko zentzua emanez noski, aurrera begira ere etorkizuneko argizpi batzuk ere mahai gainean jarri eta egingarri egin, ezta? Uste dut alako erabakiak oroar edozein dela gatazka, nahi baduzu eskala txikien ere ekar daiteke, baita norberaren maila edo plano personalean ere, ez? Halako ahalegin bat eskatzen du guzti honek, konpromiso handia, eta nahiko nuke pentsatu, bideo honek ekarriko duela nolabaiteko onura eta osasuna hainbeste sufritu duen komunitate baten bizitzeko, izateko eta lur propio edo bere lurrean bizitzeko eskubide hori gauzatzeko eta hemen pentsatzen dut aintzat hartu eta zaintzeko aspektu asko daudela eta adibidea besterik ez, espetxetik bertatik ere egiten den nolabaiteko aldarri jakinarazpen edo hausnarketa oso sakona dela, ez da, uste dut elementu oso gordinak dituela eta gordintasun horretatik abiatzeak oraindik ere pisu eta seriotasun handiago ematen diola, ez? Garbiñe? Bai, bueno, zaila oso da jartzea Okalanen buruan, baita ere beren alderdi, Kurdistango langileen alderdiko kideen buruan, baina egia da zaekinek aipatu duena, ez da, sufrimendu ikaragarria egon da, dago, ez da, Kurdistango jendea asko sufritu du eta asko sufritzen ari da. Abdullah Okalanek berak asko sufritu du, bere oraindik espetxeratuta dago, ezta? Eta bere da mazkila
ez dakit, 20 urte, gehiago, 89 uste dut dagoela espetxeratuta eta oso baldintza txarretan eta zailetan, ezta. Bitxia da alde batetikan, Turkian egon diren aldaketa politiko direla eta ez batakin, ez bestearekin, Kurdistango langileen alderdiaren gan ez dala, o alderdiarekiko, beto esan da, ez dala inolako aldaketarik izan, jarrera politikoa berdina izan da, Turkiako estatuaren gandik, eta baita ere Abdullah Öcalanen espetxe egoeraren ez da inolako aldaketarik izan. Nik ez dakit zer gertatu dan orain, zer aldatu dan, Öcalanek berak otsailean eskatu zuen moduan bere alderdiari, bere erakundeari, bertan behera ustea borroka armatua, gero, hoi onartu, suetena, eta orain ja erabaki nolabait esateko irmo hori gauzatzea. Ez dakit zer gertatu dan, ez dakit zergatik aldaketa hori, baina argi dago gauza bat, nire iritziz behintzat, ez dala o ez dutela apenas ezer lortu, edo ezer lortu urte guzti hauetan, nik ezin dut beren buruan, haien buruan jarri, baino argi dago, borroka armatu honek ere, esan nahi dut Kurdistango jendearenak, ez duela gaitasunik aurrera pausorik, benetako aurrera pausorik emateko, eta, sufrimena besterik ez duela lortu, eta jasan batez ere hasieratik kantzan sufrimena Turkiak eta beste herrialde batzuk noski Kurdistango herria zapaldu eta baztertu eta egin dutenak, baina azkenean beti bide politikoak, akordioak, adostasunak askoz ere eraginkorragoak, eragingarriagoak direla jendearentzat armak erabiltzea baino, eta esan dut, eta berriro errepikatzen dut, ez naiz bere haien buruan jartzen ezinezkoa zaidalako. Goizeko 9 eta 4 dira aurrera egin beharra dugu izan ere, 2 egunez Lesakan hasi eta Iruñan bukatuko den puzlea osatu arte ekimena burutuko da asteburu honetan, sare herritarrak deitutako dinamika da hau eta gehiago jakiteko gurekin da Beñat Uribe-Etxeberria, egunon. Egunon. Astea falta da ekimena ez dadin, jakin nahi dugu nola zaudete eta nola joan dira tokiko ekimenen iragarpenak. Bai, horretxe aipatu duzuna, tokiko egitarauen edo ekitaldien iragarpenak emanak dira asko, oraindik ez denak, baina datozen egunetan jakingo ditugu azkenengoen berri, eta gu azken momentuko prestaketa lanetan, eta burua da erabat jarriak maiatzaren 17-18 datozen larumat eta igandetan. 58 dira, egun zigorra erregimen itxian betetzen ari diren euskal presoak, eta 29 dira preso hauen barnebiltzen dituzten herriak. Taka bada ere, euskal presoak dauzkaten herrian kopuruak berantz egingo zuen, tokiko sare herritarren batzarrek nola bizi dute hau? Zer gertatzen da herrian presorik ez dagoenean? Noski ematen da aldaketa nabarmen bat eta egoera horrek erantzuten dio azkeneko urteetan herri guztiek izan duten edo oraindik presoak dituzten herri horiek dituzten behar horiei edo behar horien asetze horri erantzuten dio egoera honek. Alegia esan nahi dudana da, herri asko dira urteetan zehar, asko dira inkluso frankismo garaietik presoak izan dituzten herriak, eta iritsi da eguna, edo orain gutxi iritsi zaie eguna, ikusi dutena bere herria bat ere presorik gabe. Eta noski hau helburu bat da, larun batean eta igandean egingo duen ekimena sortzearen arrazoietako bat ere hori da, intzuzen ikusten genituelako oraindik bazirela herri batzuk bazirela oraindik presoak zituztenak, eta jarri behar genuela indarra eta jarri behar genuela gure aldarriaren fokua herri horietan hain zuzen aldarrikatzeko Euskal Herri guztiak eta konkretuki oraindik herri batzuk badutela beharra presorik gabeko herri izateko. Astea bukatzen ari ginela ere jakin genuen Iratxe Sortzabal preso absolbitu egin zutela torturengatik, sare herritarrak nolako balorazioa egiten du? Balorazioa noski dela ona guk aipatzen dugu beti biktimek behar dutela izan aitortuak eta errekonoizituak. Kasu honetan torturaren biktima den Iratxe bera ere
errekonozitua izan dadin aldarrikatu dugu azken urteotan, eta maila instituzional batetik, oraindik behintzat iritsi espazaio ere aitortza hori, lehenengoz audientzi nazionalak aitortu du edo errekonozitu du, Guardia Zibilaren atxiloketa baten baitan torturatua izan dela euskal preso bat. Maiatzak 17 eta 18 artean ekintza eta ekitaldi anitzak izango ditugu Euskal Herriko herri ezberdinetan, baina jakin nahi dugu, bertako ekitaldi hauetan nolako mezua nabarmenduko da? Nabarmenduko den mezua lehen aipatu dudanaren antzekoa izango da, ez? Behar hori markatu nahi dugu, behar hori erakutsi nahi dugu eta herrietara helburu horrekin goaz, eta herriak ere helburu horrekin ari dira lanean, ez? Datorren urtean 15 urte beteko dira etak bere jarduera utzi zuenetik, eta oraindik Euskal Herrian horrenbeste sufrimendu eta horrenbeste min eragin duen gatazka baten ondorioak bizitzen ari gara, eta ondorio guzti horien konponbidea da aldarrikatuko duguna herrietan, ez soilik euskal presoei dagokionez, baizik eta baita ere ieslari eta deportatuen auziaren amaierari dagokionez, eta noski gure mezuetan beti aipatzen dugun bezala, biolentzia ezberdinen biktimak aitortuak eta erreparatuak izan dadin aldarrikatuko dugu. Kontestu horretan konkretuki euskal presoen gaia landuko dugu, eta lehen aipatu duzun bezala 58 inguru dira oraindik erregimen itxian ari direnak betetzen beraien zigorrak, eta iritsi ekimen hau sortzearen arrazoietako bada ikusi genuela euskal presoen 100% betetzen dituela baldintzak, lege arrunta aplikatuko bazaio, beraien zigorrak erregimen irekian betetzeko, eta erregimen itxian betetzen ari diren preso horiei etzaiela ari besterik, baino beraien sufrimendua luzatzea. Baitzu zen, kontestu hori helduko diogu segituan, baina Etxarriaren zen puzlearen pieza maiatzak 18an jarriko dute, eta bertako sareko kidea da Mikel Mundiñano, egunon? Egunon bai. Igandean Etxarri nolako ekimenak burutuko dituzue? Ekimen xumea izango da, azken batean ere bai, duela aste pare bat ere bai, sakanako etxera eguna ospatu genulako, eta hor jarri genituelako nola baitere gure aldarrikapen eta indar guztiak ere bai, eta igandekoa ekimen xumen bat izango da, nun adieraziko dugun, behinak eta aipatzen ari den bezala, gure herriaren beharra, ez? Ze kontutan hartzen baldin badugu, eta datu batzuk botatzea uzten bai azue pixkat, gure herrian espetxe politikaren zama nolako izan den adierazteko oso esanguratsua da, ez? Gu esaten ari garena da, azkeneko 50 urtetan ez dugula ia presori gabeko hilabeterik ezagutu Etxarrin. Hori adierazgarria da, baditugu gaur egun oraindikan ia 20 urte preso eman duten herritarrak, badira 20 urtetik gora daramatzatenak, espetxealdi luzeak izan dituztenak, 50 urtetan azken batean 35 herritarrek ezagutu dute kartzela, eta ez hori bakarrik, ez gogoratu baita ere, Peio Marinaderen Aimaz, 93an espetxe politika bidegabeak ere erailtzuela, ez? Guzti honek adierazten duena da, gurea bezalako herri txiki batean zein nolakoa izan duen zama espetxe politika honek, gure herrian ezarri duen zama hori, ez? Eta gaur egungo egoera zein da? Gaur egungo egoera esan dezakegu hobea dela, baina oraindikan aipatzen ari garen bezala puzlea osatzeko badugu zeregina, ez? Momentu honetan lau euskal preso ditugu gure herrian, horietatik 2 erregimen irekian daude, 3. graduan, eta beraz, bat kontrol telematikoarekin ez duela espetxera itzuli behar, eta bestea 3. graduan, astelehenetik ostegunera espetxera lo eginez, eta gero baditugu salbuespenpean oraindikan erregimen itxian dauden beste bi herritar, ez? Batari oraindikan ez diotena batu nola baitere Frantzian betetako zigorra, eta horren zai dago, eta horrekin ere bai ikusten ari garena da, zein nolako moteltasunarekin ari den tramitatzen presoen eskubideetaz eta presoen nola baiteko urte guztie, Frantzian betetako urte guztia kontatzearen hori ez praktikara eramaterena, ez kontatzearena, hori hor daukagu, eta Unairen kasuare bai hor daukagu, ez? 35 urte eramaten dituena preso, bere garaian trikimaio judizial baten bidez bere zigorra nola baitere luzatu arazi ziotena, eta oraindik orain 35 urteren ondoren erregimen itxian dagoen euskal presoa da, ez?
Horrek esan bezala adierazten digu, urratxe garrantzitsuak emanda gaudela hemen, baina oraindik badugula behar bat herri bezala, lehen aipatu duzuen bezala, preso bieslari eta deportaturik gabeko herri baterantz joateko badugula oraindik gure herrian zeregina. 50 urte hauetako ibilbidean ere, pentsatzen dugu presoekiko sustenguak, joerak ere izango zituela. Ez dakit, nolako izan da joera eta gaur egun gaztengana heltzen da afera, eta bereziki gatazka lehen lerroan bizi ez dutenei? Esan behar duguna da, gurea bezalako herri txiki bat, 2500 biztanleko herri txiki batean, zama hori azkenean oso ikusgarri bihurtzen dela, urterik urte eta urte guzti hauetan zama hori astebururo egiten ziren bizitetan, gertatu diren istripuetan, egon diren kontu guztietan, zama hori ikustaraztean hori erreza egin zaigu gurea bezalako herri txiki batean, eta horrek ere bai bide eman dio urte guzti hauetan gure herrian egon den asistentzi eta elkartasun mota bati eta beste batekoa. Hortaz, esan nahi duana da, egia dela momentu honetan belaunaldi berriek ez dutena gatazka guk ezagutu dugun modu gordinean ez dutenak ezagutu, egia da igual urrun ikusi dezaketela, baina gurea bezalako herri txiki batean hain gertu tokatzen direnean bizilaguna espetxean daukazula edo bizilaguna iesean daukazula edo bizilaguna atxilotu dutela, bazkenean hori herrian nahiko gai hori beti dago, hori txarrez. Eta, nik alde on bat ere ikusten diot, eta zuk aipatu duzuna, herri hontan beti bizirik egon dela nola baitere konponbidearen aldeko aldarri hori, eta 50 urteren ondoren, oraindik ere, hemen gaudela konponbide hori eskatuz, Guzti hauekin geltzen gera, Mikel Mundinano sareko kidea etxarrin. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Bainat, sare herritarraren 10. batzarrean nabarmendu zen pentsatu beharko dela, nola heldu espetxen auziko azken faseari, nola irudikatzen duzu hau? Irudikatzen dugu edo irudikatu nahi genuke, borondate politikotik ere hartua den momentu hortan. Behin baina gehiagotan aipatu dugu, borondatea ezinbesteko dela aurrera egiteko, batenak eta bestearen borondateak noski, eta ez borondatea bakarrik baizik eta beti aipatu dugun eta sarek azken urteetan jorratu duen bide beretik, lege arrunta aplikatzearena, ez legea bakarrik, baita espetxe politikak ere. Lehen aipatu dudan bezala, lege arrunta eta espetxe politika arrunta aplikatuko balitzaieke 100% legoke gaur etxean. Eta ez da gehiagorik behar, aipatu bezala, arruntasun hori baino. Eta hori da eskatzen duguna, eta bide horretatik ere imaginatzen dugu amaiera, ez? Orain dela 2 urte ez geunden inondik inola ere gaur egungo zifra hauetan, aipatu dituzun 58 preso inguru horiek daudenak erregimen irekian zein itxian, erdiak direlako. Eta bide horretatik jorratu da bide azken urte pare hauetan, esango nuke gutxi gora bera behintzat. Espetxe ibilbide bat badago, legezkoa dena eta zilegi dena, eta bide hori jorratzea da nahi dena. Ez da besterik, lege arrunta aplikatzea baino, eta espetxe politika arruntak aplikatzea baino. Beraz, lehen aipatu dudan bezala hori da eskatzen duguna, baita gatazkaren konponbide kontestu horri amaiera eman diezaiokena, eta bide hori bere amaieraraino jorratzea besterik ez dugu nahi. Hain zuzen, zentzu horretan ere aipatu eta nabarmendu izan duzue, gure herrian jasandako indarkerien biktima guztientzako tratamendu duina eta begirunizkoa ekarriko duen akordio baten beharra. Akordio hori sortzeko bidean, nolako pausoak eta zer nolako lanak egiten ari da sare? Uste dut sarek bere sorreratik eman dituela pausoak eta egin duela lana horren alde, ez? Beti aitortu ditu biktimak oroar, askok erabiltzen dute kategorizazio bat, gustatzen ez zaigun kategorizazio bat, izan etak eragindako sufrimendu horren biktimak deituaz, edo estatu indarkeriak sortutako sufrimendu horren biktimak deituaz. Oroar askotan erabiltzen dugu biolentzia ezberdinen biktimak, terminoa egokia iruditzen zaigulako eta denak barne biltzen dituelako, baina finean denak dira biktima eta biktima deitu beharko genieke guztiei. Eta garrantzitsua da, hau sozializatzea, garrantzitsua da
publikoki zein maila pribatuan, herrietan azkenean, herri txikiak direnean are gehiago, elkar ezagutzen dira herritarrak, eta garrantzitsua da elkar begirunez tratatzea, elkar aitortzea, elkar errekonozitzea, horren beharrezkoa den aitortza instituzional hori ere iristeko lehen pausua baita. Aske, erdi askatasunean, edo bestelako egoeretan dauden euskal presekiko egoerari daokionez, pentsatzen dugu ere, akaso behar berriak ere egongo direla, bada hor, harrera elkartea, baina sareren rola zentzu honetan zein da? Sareren rola ez da akonpainamenduarena, edo ez da laguntza hori eskaintzarena, aipatu duzun bezala esango du ardura hori edo lan hori harrerarena da, baina bai noski behar berriak ari direla sortzen eta behar horiei erantzuteko lana ere beharrezkoa dela. Hemen ekarri nahi nuke aipatu dugun elkartea, harrera elkartea ekarri nahi nuke eta adierazi asko imaginatu beharrik ere ez dagoela, esaten ari garenean euskal presoen erdi askatasunean dagoena, are gehiago dira askatasunean daudenak eta beharrak dituztenak, baina guztiei sortzen zaizkie beharrak, espetxetik irtetean beharrak sortzen diren era naturalean, orain urte batzuk behar ekonomiko horiek edo behar material horiek dispertsioari begirakoak ziren eta dispertsioa amaitzen den orduan eta fase aldaketarekin presoak pixkanaka kalera ateratzen ari diren hortan, behar handiak eta fundamentuzkoak sortzen dira, horiei erantzutea beharrezkoa da, eta noski lana ez da amaitzen presoa ateratzen denean, baizik eta presoa beraren akonpainamendu hori amaitzean. Badi izango era asteburu honetako puzlea osatu arte ekimenaz, Beñaturi Etxeberria, eskerrik asko gurera gerturatzeagatik gaur. Eskerrik asko zuei. Goizeko 9:30 dira, agurtu dugu Beñaturi Etxeberria eta aipatu nahiko nuke zuekin ere, Ekine eta Garbine, horre sarek bere 10. Biltzarra nabarmendu zuen akordio horren beharra, aipatzen zuten gure herrian jasandako indarkerien biktima guztientzako tratamendu duina eta begirunezkoa ekarriko duen akordio baten beharra. Jakin nahi dugu, ea zuen ikuspuntutikan ze puntutan ote dagoen aldarrikapen hau. Garbine, zurekin hasiko gara. Batxanda pasain beharko dugu, Ekine? Zer esan, bai, noski, uste dute premiazko akordioak direla hauek, uste dute azkenen adostasun sozialak gainera betire babesa ematen diela edo nolako kudeaketa edo egin beharrei, ezta? Azken finean, honek baduelako ondorengo kudeaketa administratiboa, juridikoa, transizio justiziez ere itzen izan da azken urteetan, eta uste dut guzti honek azken baten alako akordio baten babesa eta blindajea edukita kaso gehiegi luzatzen ari den kontu bat ere bideratzeko balio dezakeela, ez? Uste dute euskal gizarteak aspaldi barneratu zuela Aieteko konferentzia ostean zer esanik ez,
Uste dute Euskal jendarteak aspaldiari duela barneratua 36ko gerraz geroztik, frankismo garaiak, ondorengo errepresio garai ezberdinak, azken hamarkadak lehen aipatzen genuen, 60. hamarkadaz geroztiko aro politiko eta sozial ezberdinen baitan, Euskal Herriak izaten segitzen duela estaturik gabeko nazio, gatazka hainbat errepresio garai ezberdinak eta sufrimendu asko nozitzeko garaiak izan dituela gatazka armatu baten bizipenei zuzenean lotuta, ezta. Orduan uste dut gizarteak berak hori aspaldianik barneratua baduela, baina falta dela akaso hori plasmatzea modu irmo batean, sentimenduz edo emozionalki dagoeneko garatuta dagoen zerbait, agian sendoago ere lurrartu behar delako, ez? Halakoetan, normalki jendarteak aurrera egiten du, biziraupenak berak hala eskatuta, eta kasu instituzio, erakunde, pribatu, publiko, zein elkartutako bestelako asoziazio eta eragilek, horri ere, erantzun horri, nolabait erantzun behar diotela premia horri, ez? Orduan bai, nik uste dute inor gutxi zalantzan jarriko duela, azken hamarkadetan, eta aurretik noski baina azken hamarkade behira jartzen baldin bagara, herri honetan, euskal lurralde hauetan, asko sufritu dela, eta indarkeria ezberdinak tarteko biktima asko dagoela, oraindik ere sufrikaria ez dela bukatu, eta salbuespen politika ugariren ondorio edo pairatu dituela euskal jendarteak, ez. Orduan gaur-gaurkoz, 2025. urtean egon da, uste dut inor gutxi zalantza jarriko duela, guzti horren premia egon badagoela. Baten batek aurka egiten badio, pentsatzen dute bestelako interesak izan ditzakelako izango dela, interes ez noski kolektiboaren edo komunitatearen edo gizartearen interesen baitakoak, bestelakoak, izan daitezke politikoak, zenbait alderdik edo eta batez ere eskuin muturrak bere burua ere justifikatu behar duelako, baina gehiengo zabalak uste dute aldeko posizioa duela, aktiboki azaldu, publikoki aktiboki azaldu, ala ez, uste dute horretan adostasuna nahiko zabala dela. Eta gero graduen kontua, egia da espetxeak euskal gizartean inpaktu handi izan duela, hori jakina da. Inor gutxi aurkituko dugu espetxearen kalterik edo sufrikariorik izan ez duena, era batera bestera, eta uste dut horretan ere biktima ugari daudela eta horri ere lehenbailen erantzun behar zaiola, ez? Izan senide, lagun, komunitateko parte izan duenak espetxean urte luzez, edo onartu ezin ziren legeak aplikatuta, urrunean, bakartuta, izan da makinaria bat, euskal jendarteari kalte egitekoa, Madrilen ondo diseinatua, eta tira guztiare aintzat hartzea behar-beharrezkoa da, ez? Gaur bertan aipatzen zenuen, Jaurlaritzak, Gogora Institutua aipatu da, baina uste dut Jaurlaritza dela, gorpuen identifikazioa egin duena esate baterako, ez? Penintsulako beste hainbat tokitatik hona ekarri eta fusilatutako jendearena, ez? Uste dute 36an gertatu zen altxamendu fasistaren ondorioak oso luze pairatu dituela oro har penintsula osoak, eta zentzurretan azken hamarkadetan eta historikoki nolabait aro konkretua izan dena, esan dezagun 50-60tik hona ere, bizi izan dugunak arrastoak utzi dizkigu, eta ondorio batzuk, kaltegarri diren ondorio batzuk, oraindik ere indarrean segitzen dute, ez? Orduan, biktimen kategorizaziotik haratago, uste dute bide oso interesgarria egin dela, Euskal Herriak bere bide propio egin duela, nazioartearen babesarekin, egunotan jakin dugu, ez?
Frantzisko eta Santuaren eriotzaz geroztik, Vatikanoak ere, nolabait, bere parte hartzea zeharkako izan zuela, uste dute, halako agente pixuzkoek eta nazioarteak halako bultzada ematen duenean, prozesu hauek badutela nolabait bere blindajea, bere babesa, eta burura eraman behar direla, ez? Eta uste dut, zentzu horretan, Euskal Herriak halako bakerako eta ongizaterako prozesu hasi bazuen, burura eramatea garrantzitsua dela. Eta hor kategorizazio edo sailkapenak akaso baten batzuek interesekoago dituzte, memoriari dagokion etekin edo borroka edo norreiagoka batzuen ondorioz, baina garrantzitsua da prozesu hori burura eramatea eta inork sufritzen ez segitzea, ez? Bai, entzuten diazue? Bai, entzuten zaitugu. Zure txanda. Lehen entzuten eta nizeiten ari nintzen. Entzuten zaitugu Garbine. Mikrofonoa zabalik neukan, baina bai kontratu nahiz horregat. Bueno. Orain bai, horrela mesedez. Bai, oso ondo. Labur esan da, batetik, nik uste noski zinukatu biktima guztiak duintasun osoz eta berdin tratatu egin behar direla. Nik uste dut horretaz ez dagoela inolako zalantzarik eta erakunde publikoek hori bermatu egin behar dutela. Baina nik eskatuko eta hori ez bada, hori eskatu inbartzaile erakunde publiko guztiei, bertakoei eta Espainiakoei, hori horrela izatea. Bigarren, nik eskaera bera luzatuko nieke erakunde eta sujeto pribatu guztiei. Nik uste dut hemen esan nahi dut Euskal Herrian edo Hego Euskal Herrian, autonomia erkidegoan eta Nafarroan, pedagogia asko egin behar dela oraindik, sensibilitate asko eskatu behar dela oraindik, hain zuzen ere, adibidez, etaren biktima asko oraindikan irainduak izaten direlako. Eta nik uste dut hori ere azpimarratu eta azaldu egin behar dela. Eta legediari buruz eta sarek bultzatutako eta ekimen guztiei buruz. Niretzat oso garrantzizkoa da beraiek behin eta berriro errepikatzea biktima guztiak aitortzen dituztela, hori nik uste dut batzutan beharrezkoa da, zoritxarrez, zergatikan beharrezkoa izan behar, baino beharrezkoa da norberaren burua ondo kokatzeko eztabaida politikoan eta eztabaida sozialean. Nik uste dut noski legedia aplikatu egin behar dela normaltasunez, kasu honetan preso guztiei inolako salbuespenik gabe, baino gehiago esango dut. Legedia momentu honetan oraindikan legediak salbuespen batzu badituela, etaren adibidez, eta terrorismoaren, hobeto esan da, terrorismoarengatik preso daudenekiko, eta adibidez, baldintzapeko askatasuna lortzeko dauden eskakizunak ez dira eskakizun normalak edo arruntak, eskakizun gehiago daude, eta nik uste dut hori ere salatu egin behar dela. Beraz, ez da bakarrika legedia normaltasunez aplikatzea, baizik eta legedia bera normala eta komuna denontzat izatea. Hori ez da nahiko azpimarratzen ari niretzat, eta uste dut hori politikoki ere eskatu egin beharko litzatekeela, hori diputatuen kongresuan, nik ez dakit zergatikan bertako hemengo indar politikoek ez dute hori behin eta berriro eskatzen eta erreibindikatzen. Nik hori faltan botatzen dut benetan, azpimarratzea, azaltzea legediak oraindikan salbuespenak badituela, eta gaur egun hori ez dela onargarria. Hauizeko 10 gehi gutxitara heldu garela bestelako kontu bat ere aipatu beharra dugu. Ze berez propioki gaurko honetarako aurreikusia zegoena zen, hezkuntzarako greba, hori aurreikusi genuen albistetako bat bezala, baina ez dala izan, azkenean ostiral gauean bertan bera gelditu zen greba deialdia, akordioa dute Euskal Autonomia Erkidegoko administrazioak eta sindikatuek, eta borrokaldi luze bati amaiera eman diote, Oñatz.
Hala da, bai, hitzarmen berria izango dute beraz, hezkuntzako langilek eta soldaten esaterako 7% igoera. Lan baldintzetaken ere, hobekuntzak iragarri dituzte eta baliabide gehiago eskuragarri. Gauzakala, hilabete luzeak iraundituen grebari eman diote amaiera eta urrengo asteko greba egunak, aste honetako greba egunak bertan bera utzi. Ela izan da akordioa sinatu ez duena, sinatzaileen artean bai, Lab, Steilas, Interinok, UGT eta Komisiones Obreras, Begoña Pedrosa hezkuntza sailburuak historikotzat jo du akordioa. Hemos logrado un acuerdo histórico para la escuela pública vasca. Y lo importante es eso, que es para responder a los retos que tenemos en el futuro. Yo diría que lo más importante de este acuerdo es que hemos llevado al centro del debate la importancia de mejorar los resultados del alumnado y para eso hemos acordado destinar más recursos a los centros educativos y al profesorado. Labeko Aritz Bilarrek berriz azaldu du akordioak hezkuntza langileen lan baldintzak hobetuko dituera oro har. Akordio on bat lortu da, hezkuntza publikoa indartuko duena, eta akordio honekin hezkuntza publikoan dauden langile guztien lan baldintzak hobetzea eta zerbitzua hobetzea lortu du Labek. Irakaskuntzan publikoan Steilas da sindikatu nagusiena, Aizea Arbiderekin Steilaseko bozeramalerekin hitz egin dugu. Guk irmoki defendatu izan ditugu irakasleen lan baldintzak eta hezkuntza publikoa erdigunean jartzea exigitu dugu, horrek hezkuntza sistemaren kalitatearen hobetzea dakarrelako. Sinatu ez duena Ela sindikatua izan da esan dizu egunez, beste sindikatuei gobernuaren presioi men egin izan leporatu die, adirazi du ez dagoela ratio hobekuntzarik ez da behin-behineko enplegua egonkortzeko eta langile lan osasuna bermatzeko neurri zehatzik ere. Miren Zubizar eta Elako kidea. Elak sinatutako akordioaren edukiei dagokionez egiten duen balorazioa da, irakasleen borrokak beste akordio bat merezi zuela. Izan ere, bidean utzi direlako irakaslegoarentzat eta eskola publikoarentzat beharrezkoak diren eta grebetan aldarrikatu diren eduki eta funtsezko neurriak, ezta. Jakin nahi dugu, ea zer nolako balorazioa egiten duzuen greba amaiera honetaz, zentzu politikoan ere, adierazpen deigarriak entzun ditugu, Aitor Estebanen partetik bereziki Elak ez duelako bat egin mahai gainean jarritako akordioarekin. Estebanek esan du, hori bera ez dela, Manu Robles Arangizek sortu zuen sindikatua, atentzioa ditu duten hitzak, eta, muinera, grebaren muinera joaz, jakin nahi dugu, ea ze balantza egiten duzuen, eta horrere, noski, ondorioztapen bat ere bada, sinatu duten sindikatuek aldarrikatu bai dute grebak merezi izan duela, eta hor galdera ere bada. Eta greba egonez balitz, zer gertatuko ote zen, Garbine? Dirudi Garbine horrengoan ere arazoren bat badugula. Garbine, aurrera. Ekin emesaz. Garbineri mikroa toparetuko diogu edo. Nik uste dute gatazka hau, lan gatazka hau, ez dakit nik behar bezala ulertu den gizartean, eta uste dut egiturazkoa dela. Egiturazkoa dela bi zentzutan, batetik. Enpresa publiko garrantzitsua delako, askotan ematen du, ez dakit, hezkuntza sistema, erabiltzen diren kontzeptuekin ere, akaso urrundu egiten gara, oinarrian langile publikoek azken batean jaurlaritza bera den, nolabait esaterren, enpresa publiko handi horretako parte oso garrantzitsua direla, ezta? Departamentuz departamentu langilego ezberdina dago, baina hezkuntzako langileen kopuru aintzat hartuta garrantzitsua da baita motor ekonomiko bezala ere, zergatik. Besteak beste, zergadunen baitan zati garrantzitsua direlako. Eta gauza bera gertatzen da foru aldundiekin. Foru aldundietako langileak eta beste enpresa publikoen parte izan daitezkeenak. Zergadun kopuru handi batetaz ari gara eta hortik
eratortzen den ogasun sistema, gure hazienda sistemen baitan garrantzitsua da langile publiko guztiauek egiten duten ekarpena, bai? Beraz, uste dut batetik hori aintzat hartzekoa dela, eta horrekin batera zerbitzua bera, ezta? Hezkuntza sistema publikoaren egoera, hezkuntza sistema publikoaren kalitatea, eta gizarte honen kohesioan garrantzi berezia duen estrategikoa den, esan dezagun sare oso bat, bai? Belaunaldi berriek, hiritar berriek zeharkatzen duten prozesu osoa, ibilbide garrantzitsua, ondorenean, nola esan, bizitzeko, hiritar izateko eta nolabaiteko sistemaren baitan ekarpena egin ahal izateko ere eraikiko dituztelako beraien bizi baldintzak zeharkaldi guzti honetan, ez? Uste dut, hau, bere bizikoa dela, ez dakit nola esan, ez naiz alderatzen hasiko, baina uste dut oso garrantzitsua dela, eta akaso azken urteetan nolabaiteko, ez dakit, atzeraldi bat izan duela, aintzat hartuta sistema pribatu bat ere hor bertan dagoela, ez? Ez naiz orain sartuko eztabaida horretan, baina besterik gabe, sistema publikoaren garrantzia zein den erdigunera ekartzeko ariketa egiten dut hasteko eta behin. Eta zentzu horretan lan baldintzak, askori entzun diet, ze kexa ote duten irakasleek izugarrizko oporrak dituztelako, udakoak, aste santu pazko astekoak, eguberrietakoak. Bueno, hori ziur naiz baten batek probetxu aterako diola, ez? Eta langile publikoen izaerari dagokionez beste eztabaida bat ere zabaldu genezake, ea konpromisoa duten gizartearekin, gizarteak berak soldata ordaintzen dielako besteak beste, eta zenolako implikazioa, eta sektore publiko horren konpetizio gaitasun hori nun dagoen. Bai? Orduan, hezkuntza sistemaz ari garenean, argi dago helburu bat izan beharko genukela, eta da, hezkuntza sistema kompetitibo bat, onak eta kalitatezkoa behar dugula, ez? Geure premiei, gizarte premiei erantzuteko prest izango dena, eta belaunaldi berriak hornituko dituena, bai izaera kritiko, filosofiko, ekonomiko, jakintza maila bat eskainiko diena, ondoren izateko makina erremintako langile edo robotikako ikertzaile, mediku, erizain edo filosofo, ezta? Uste dut hor hobetzeko asko daudela, eta bide horretan langile publiko horiek ere prestatuta egon behar dute, prest egon behar dute berrikuntza aldaketa eta premiei erantzuteko, eta lan hitzarmen duin bat izan behar dute metalgintzako langileek bezalaxe, ezta? Orduan, uste dute ahalegin handia egin dutela, greba apostua handia izan dela, uste dut desgastea ez dela bakarrik izan etxeetan, seme-alabak etxean geratu direlako, langile publikoek greba egiten dutenean zigor moduko bat izaten dutelako, alegia greba egiteagatik deskontatzen dena ez da beste sektoreetan deskontatzen den berbera, diru pusketa aintzat hartzeko bat da, uste dut apostu bat egin dela, eta ez dakit apostu hori ze puntutaraino atera den ondo negoziaketa mai honetan. Jaurlaritzak asko eta inkatu du soka, hemen aldebiek apostu handi egin dute, hitzarmen berritu horretan eskakizun batzuk edo hitzarmena bera berritzeko, eta emaitza ziur batzuk pozik egongo direla edo balekotza jotzen dutela, beste batzuk akaso zapuztuta egongo dira, halakoetan beti gertatzen den bezala, eta gero jokoa, ez da? Joko politikoa. Uste dute ELA sindikatuak baduela estrategia komunikatibo oso markatu bat, eta etekinik aterako espadio protagonismoa bilatzeko joera duela, ez? Kasu honetan ez dauka gehiengo ordezkaritzarik, uste dute Steilas eta Lab sindikatuak bereziki pisuzko ardura bat izan dutela guzti honetan, afiliatu kopuru aintzat hartuta, beraz, uste dute kasu honetan elak ere, nahi izan duela alako diferentzia bat markatu, eurak izango balira bezala, benetan langileagoaren eskubideak benetan borrokatu edo azken muturreraino eraman nahi dituztenak, baina jakina da, edotzen negoziaketa eta dialogo maietan zeditu behar izaten dela, ez naiz mai horretan egon, egia da Steilas eta Lab sindikatu gari elkarrezketa egin geniola, oain aste batzuk,
Eta uste dut aldarrikapenak oso argiak zituztela. Kalitatea hobetzeko eta zerbitzua hobea izateko, hasteko eta behin hitzarmen hori berritu beharra zegoela, gaurko egunera ekarri, 15 urte eta gero, hor kontu ezberdinak zeuden, ratioak, soldatak, baldintzak hobetzeko neurri ezberdinak, eta pentsatzen dut, baten bat, agian ez dela konformo egongo, baina aurrera pausu bat izan dela, nik uste dut inor gutxik zalantzan jartzen duela, uste dut elkarrizketa honek segitu egin behar duela, eta dialogo sozial honetan gainera uste dut agende gehiago parte hartu beharko luketela, ez bakarrik Jaurlaritzak enpresa jabe bezala eta sindikatuek, baizik eta hezkuntza komunitateak uste dute arrisku batean bagaudela, eta da, sistema pribatuak, ez bakarrik lehen bigarren hezkuntza unibertsitateak eta bar, sistema pribatuak kompetitibotasun bat eskaintzea beste behin ere, eta euskal sistemak atzera egitea. Uste dut hizkuntzak ere horretan gainera galtzeko asko izango lukeela eta gertutik zaindu beharrekoa dela, elkarrizketa hori sustatzen, eta eman den urrats hau uste dut torpedeatzea. Badirudi konexio hori eten egin dela edo ez dakit, ekine, horra altzaude, entzuten algituzu, arazo hori konpondu bitartean aurrera egingo dugu eta bestelako kontu bat ere aipagai dugu saioko azken 5 minutu hauetan Euskaraldia badatorrelako, elkar mugituz egingo dugu lelopean, 3 egun beharru hasiko da Euskaraldia, tokiko batzordeak ere abian daude eta gehiago jakiteko Sestaora joko dugu, bertako batzordeko kidea da Aner Setutxa, egunon? Egunon. Nola joan dira, orain artean, Euskaraldi antolatzeko lanak, zertan ibili zarete? Egia zen izan dira, azken batez ere azkenekoak nahiko frenetikoak, gu hemen urtarri aldera ziginen lanean, eta egitaraua osatu, entitate guztiekin harremanetan jarri, txapabanak eta kartelak itzatzi, 1000 gauza, gunero 1000 lantzik ditugu. Hain zuzen Euskaraldiak berarekin ere dakar galdetegia, Sestaon, Euskaraldiak eragina izaten du, hizkuntza ituretan? Bai, noski baiet. Lehenengo ediziotik nabaritu zen aldaketa bat, eta batez ere olakorri batean Euskararen erabilera ikia dena, egia da gure joera gorazkoa dela, azkeneko hamarkadetan, baina oraindik ere txikia izaten ari da Euskararen presentzia ez, eta sortzen diren elkargune horiek, Euskaraldiak berarekin dakartzan ekimen guzti horiek, azkenean laguntzen dute ere bai Euskara gora igotzen, Euskaldunak elkartzea, Euskara egiteko aukera gehiago eukitzea, eta hori guztiz positiboa izaten da noski. Hain zuzen aipatuko dugu ere, gerturatzen direnek ere zer esaten dute, zer jakin nahi dute Euskaraldiaz? Gerturatzen hori dira, oraingo edizioan gutxienez oso ilusio handiarekin. Guk ikuste dugu ilusioa piztu dela asko, oraingo edizioan egia da guk aurreko edizioan ez genuela Euskaraldia oso erdipurdi ospatu genuen Sestaon, ezen batzorde azkeneko momentuan eratu zen, ezen egon Euskaraldik, egon zen oso lan minimo bat, baina, aurten lortu dugu berriro igotzea giro guztia gora, jendea gogotsu dator, izen ematak ere gainera asko lagundu du, izen emate oso handia aukitzen ari garelako, eta ez dakit, jendea gogotsu, azteko gogoz. Aldea ere bada aurreko Euskaraldiarekin alderatuz gero, oraingo udaberrian burutuko dela, ez dakit horren eraginaren abaritzen duzu? Hori gauza guztietarako ere, bai, udaberrian beste giro bat pizten da, jendea parte hartzeko gogo handiagoekin dago, eta hori izan da oso erabaki ona, eta ikusko da nola azkeneko momentuan gainera azken boom honekin ere bai lotuko zaizkigun milaka eta milaka pertsona gehiago, eta jendetsua izango da horten Euskaraldia ere bai. Hemen gutxienez, gure ingurune honetan izaten ari da jada jendetsua. Arigunei dagokinez, Sestaon nola dabil? 80 entitatetik gora ditugu, uste genuena baino askoz gehiago. Espero genuen jarri genuen
hasieran olako meta bat edo esaten genuen, helburu honetara lortu, helduko bagina zikia, eta heldu ez egin ditzen hainbat gauza, beraz oso pozik egia zen. Eta nola koordinatzen zarete eragile udal eta Euskaraldiaren antolakuntza orokorrarekin? Guk sortu genuen urtarrila maieran herriko batzordean herritarrak eta instituzioak daude. Batzorde barruan ere hainbat lan talde ditugu, talde gaiekoak, gero simpatizantek izan dituzkenak egunerokoan edo laguntzen dutenak hainbat lan egiten, aktivistak, simpatizantek direla gauza puntualetan parte hartzen dutenak, eta badugu 25 pertsonen guruko talde bat osatuta ekimen guztia aurre egiten diena, eta ondo. Nabaritzen da nola, instituzioan eta herritarren arteko aliantza gonden eta aliantza horrek azkenean fruituak eman dituela. Sestaon Euskaraldiak irauten duen egunetan egongo da ekimen berezirik? Bai, eukiko dugu gutxienez ekimen bat egun bakoitzean. Ekimen nagusia izango da ostegunean batean, hasiera ekitaldia, eta, hasieran jinkana bat, berbalagunek antolatzen duena, eta gero kale jira batean gonbidatu ditugu herriko entitate guzti horiek hor parte hartzera, eukiko ditugu titulariak, dultzaineriak, erraldoiak, dantzariak, zezako abesbatza guztiak, elkarrekin abestuko dutela, gero trikitilariak ere bai, eta gero, hortik aurrera egunero ekimen bat izango dugu. Baixetasun guzti hauekin, gelditzen gara, eskerrik asko? Bai, bale bat, zuei. Minutu besterik ez zaigu gelditzen goizeko 10 izan daitezen. Ekine, azkeneko galdera bat, zu nola bizi duzu Euskaraldiaren loraldia? Begira, tokatzen zait, lantokian eta auzoan nik mezu bakarra erabili, lehen hitza, azkena, asko dire inguruan akaso, hiriguneetan euskara ezagutzen ez dutenak, erakargarri egin, baliagarri egin, eta eskua luzatu, bai? Belarria eta oa bai, baina eskua luzatu, oroar jendeak eskuari heldu egiten diolako, eta euskara ezagutu eta maitatzea iritsi, bai? Beraz, erraztu, eta batez ere langile jendeari, izan ostalaritzan, ogi erosterakoan, eguneroko gauza txikietan, lehen hitz hori euskaraz, eta naiz eta txartelarekin esan, eta ondoren kontarjeta, urrengoan txartelarekin esan da bakarrik nahikoa da, bai? Urra txikiak handi dira eta erabili, ez euskaraldian bakarrik, eta erabiltzen ez dena, desagertzen denez, badakizue. Hori da, mezu horrekin gelditzen gara, eskerrik asko Ekine. Ondo izan, aio! Goizeko 10 dira, ostiral gauean, hezkuntza publikoan eskuratutako akorde historikoa dela berretsi du astelehen honetan Begoña Pedrosa, hezkuntza sailburuak eta bereziki kalitatea hobetzeko osagaiei erreparatu die, irakasleen formakuntza, mentoretzak edota ratioen jaitsiera. Itxaso Leon, egunon? Egunon Pelle eta egunon entzulei ere, oso gustura geri da astelehen honetan Begoña Pedrosa Lakuako hezkuntzarloko sailburua, asteburuaren atarian etorri den sindikatuekin lortutako akordioarekin 9 greba egunen ostean. Lehenengo balorazio horretan egin zuen bezala historikoa dela berretsi du gaur goizean ere Euskadi Irratian. Batez ere eskola publikoaren kalitatea erdigunean jarrita lortu delako. Nik bai ikusi dut beraien partetik preste egon diela hezkuntza hitz egiteko azkenengoko asteetan lehendik ere hainbat saiakera egin genitun, baina orain, nik esango nuke gehiago hitz egin dela baliabidetaz, hezkuntza amaitzetaz ere, kalidadeaz, eta horregatik akordio honen nik esango nuke titularra dela hezkuntza eta hobekuntza eta eskola publikoaren kalitatea ekarri dugula erdigunera. Entzun duzue, kalitatea hobetzeko saiakera nabarmendu du Pedrosak eta arlo honetan onartu du sindikatuek bide hori lehen etxi dutela azkenean. Izan ere negoziazioaren fase erabakior honen aurretik soldata altuagoak nahi izatea eta ez besterik leporatu zien. Beti saiatzen gara danak sartzeko, ezta? Baina akordio hau gehiengo sindikalarekin lortzeak badakar nobedade eta datu historiko bat, eta da inoiz ez dela gertatu. Akordio arautzailea ez da egun batetik bestera lortzen,
eta guretzat gehiengoarekin lortzea izan da beste lorpen bat. Beraz, nik hor jarri nahiko nuke azpimarra. Eta gogora institutuak genetikoki identifikatu ahal izan ditu Urduñako espetxe frankistan hildako beste 6 biktimaren gorpuzkiak. Horiek guztiak herriko hilerritik berreskuratu zituzten 2022ko eta 2024ko kanpainetan. Gogora institutuak azaldu duenez, hauek dira identifikatu dituzten pertsonen izen abizenak. Jose Gómez Narváez, Aquilino Flores Bautista eta Manuel Vivas Fernández, Badajoz probintziakoak, Zollo Villar Toledo, Ciudad Realekoa eta Antonio Botello Negrete Malagakoa. Datozen egunetan, talde bat Badajoz eta Malaga probintzietara joango da, biktima hoietako 4 gorpuzkiak familiei modu pribatuan emateko familiek hala eskatuta. Urduñako hilerriko lanak 2024ko abenduan amaitu ziren eta guztira 93 pertsonaren gorpuzkiak berreskuratu dira. Halaber, jakina da Urduñan Gatibu zeudela hil ziren pertsona gehienak Extremadura, Andaluzia, Gaztela-Mantxa eta Kataluniakoak zirela. Eta gogora ekarriko dugu ere Abdullah Öcalan liderrak otsailean egindako deiari erantzunez, Kurdistango PKKak borroka armatua amaitu eta bere disoluzioaren hasiera iragarri duela. Astelehen honetan iragarri du PKKak bere ibilaldia amaituko duela 40 urteko borroka armatuaren ondoren, 45.000 bat hildako izan dira urte hauetan, eta taldearen sortzaile eta erakundeko liderraren Abdullah Öcalanen deialdiari erantzun dio talde armatuak. Hain zuzen, espetxetik egin zuen deia otsailean Öcalanek. PKKak egindako 12. kongresuan hartu du erabakia, Imrali espetxean den PKKko liderrak taldea disolbatzeko egindako deialdiari erantzun dio. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Gure errepidetara begira, esan behar dugu 3 ibilgailuren arteko istripua izan dela Bizkaia 6-3